Bueno, ba, egunon guztioi eta ongitorri Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapen, Turismo eta Landagarapeneko Departamentuaren izenean. Etorkizuna eraikiz, Kongresuaren baitan eta ekonomia jasangarria izenburupean antolatu dugun aurkezpen saio hau, zuen interesekoa izatea espero dugu. Eta gogorazten dizuet saio euskera eta gazteleraz burutuko denarren aldibereko itzulpen zerbitzu aukiko ezuela edozein momentotan. Buenos días y bienvenidos a todos y todas, en nombre del departamento. Ongi etorri guztioi, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapen, Turismo eta Landagarapeneko departamentuaren izenean. Etorkizun eraikiz kongresuaren baitan, ekonomia jasangarri izenburupen antolatu dugu aurkezpen saio hau, eta zuen interesekoa izatea espero dugu. Saio euskaraz eta gazteleraz burutuko denarren aldibereko itzulpen zerbitzua dagoela gogorarazten dizuet. And I would like to give my and our warmest welcome. Egunon guztioi eta ongi etorri berriro ere, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapen, Turismo eta Landa Garapeneko Departamentuaren izenean. Etorkizun eraikiz kongresuaren baitan antolatu dugu hau. Plazerra da benetan hemen zuek izatea. Batez ere kanpotik zatozen guztiok hemen izatea, benetan postekoa da hemen ditugu. Zientzia batzordeko kideak eta aholku batzordekoak ere bai. Espero dut gaurko prestatutako programa aprobetsatzea. Agertzen zan, fase desberdinak ditu bai, azken finean entzute ariketa batetikan hasi, esperimentaziotikan pasa eta politikak egiteko era berriak sustatu nahi ditu, ezta? Eta ekonomia departamentuetan hortan ari gara. Lehenik eta behin, eta proiektuak hobeto ezagutu aurretik eta ikusi aurretik, nik uste garrantzitsua dela, ba, gaur egungo Gipuzkoaren ekonomiaren egoera zein dan, gaur egungo lan ildoak zein dian, eta gaur egungo erronkak zein dian aztertzia. Eta horretarako, departamentuaren buru den Javier Larrañaga, foru diputatuari hitza ematen diot. Eskerrik asko, Javier. Egunon danoi, esan dibe hemen goien kentzi bauketela, beraz zuen permisuekin. Eskarrik asko, lehenik eta behin gurekin izateatik eta espero dut saio interesantie izatie. Bueno, pues, como decía Unai. Unaiek esan bezala, 30 minutu izango ditut zera kontatzeko, lehenik eta behin Gipuzkoa zer den. Gipuzkoarrentzat ere zer den azaltzea, izan ere askotan ez dugu ondo ezagutzen gure lurraldea, eta horregaitik espero dut gaurko aurkezpenak balio izatea bertora etorri direneko hobeto ezagutzeko, baina berton bizigarenok ere hobeto ezagutzeko. Hala, apur bat hitz egingo dizuet Gipuzkoaz eta bere ekonomiaz, indargunez, erronkez, aholgunez, baino gehiago behar bada. Eta hausnarketak ere partekatuko ditugu, hausnarketa hoiek erronkak gainditzera garamatzatelako. Era berean lan ildoak ere izango ditut izpide. Lehenengo eta behin, zein ikuspegi eta helburu izan ditugu argi hasieratik 2015-etik, ba alde batetik, garrantzitsua da ekonomia sendo bat izatea. Hori zebaita gizarte ongizate ereduaren oinarri edo ardatz nagusia. Guk ekonomi sare kaudimentsua, arina, sendoa, hartu dugu oinordetzan. Horri esker, gure ongizate eredua ez dugun nahiko baloratzen batzuetan, eta uste dut batzuetan astu egiten zaigula baita ere nola heldugaren puntu honetaraino. Gure helburua eta gure bete beharra, etorkizuneko ekonomian lan egitea da. Etorkizuneko belaunaldiek iraganekoek egin bezala ongizate eredua proposa izan dezaten. Ekonomia sendoa behar dugu bai, baina hasieran esan bezala, behin baino gehiagotan errepikatzen dugun zerbait baita,
gizarte kohesionatua behar dugu. Gipuzkoak mundu mailan desberdintasun tasa basuenak dituen lurraldeetako bat izatea nahi dugu. Badakigu, gizarte kohesionatu eta lurralde lehiakorra batera doa zela. Erretroalimentatu egiten dira bien artean. Gizarte kohesionatu eta egonkorra beharko dugu, aurrera egin ahal izateko eta ekonomia sendoa lortu ahal izateko. Gipuzkoari erreparatuz gero, lau gauzatxo aipatuko ditut azkar-azkar, ba alde batetik Gipuzkoa lurralde dentsoa da, kilometro karratu bakoitzeko 364 biztanle baititu, eta esan beharra dut, emango dizkizudan zifrak, adierazleak, orkestraren lehiakortasun txosten batetik atera ditudala. Txosten hori mahai baterako prestatu genuen, talde politiko desberdinekin partekatzeko, eta ekonomiari buruzko mahai bat dela esan behar dizuet. Bertan esan bezala talde politiko desberdina gaude, eta orkestrak urte honetako urrian egindako txosten araman genuen bertara. Zifra batzuk egongo dira eguneratuago daudenak, besteren bat aldez aurretik aurkezpenean esan bezala, ba oraindik ez du COVID-ak izandako eragina islatzen, Gini indizeak esate baterako, baina nolabait erabiliko ditudanak txostenean datozenak dira. Beraz, esan dut Gipuzkoa hiri lurraldea dela. Biztanleriaren 1,8 mila biztanletik berako herrietan bizi direla eta bestalde Europako dentsitatea hirukoiztu egiten duela. Kontutan izan, 235 dela dentsitatea Alemaniaren kasuan. Europan orokar 106. Askotan Alemania erabiltzen dugu referente gizat horregaitik sartu dut Alemanian. Eta biztanleren 111 atzerrian jaioa da. Era berean, gure biztanleria 122,4an 65 urtetik gorakoa da, eta bizitzaropena altua da, 84,2 urte. Beraz, erronka demografikoa beti egongo da mahai gainean. 720.000 biztanle. Herri ertain bateko auzo ertain bat mundu mailan. Eta orain, ongizate dimentsioi erreparatuz gero, ba, bizitzarekiko gogobetetasunaren inguruan galdetzen gaituztenean, ba, Europaren pare gaudela esan dezakegu. 7,3, 7,4 bitartean. Gure Gini indizea 25,3 da, Finlandiaren pare. Egia da, orain ikusi beharko dugulako bidak zeknolako eragina izan duen, eta era berean zifra hori konparatu beharko dugu gainerako herrialdeek basatu duten COVID eraginarekin. Beraz, konparaketa interesgarria izango da. Langabezia eta sari dagokionez, esango nuke Europako maila mantentzen dela. Eta pobrezia eta gizarte bazterkeria arriskuaren kasuan, aropetasaren inguran hain zuzen ere, Europakoa baino askoz basoago da tasa, Alemaniaren azpitik ere gaude. Beraz, esan bezala, hiriko lurraldea, dentsoa, beti esaten dugun nahiko ondo bizi garela hemen, horrek ez du esan nahi oraindik egiteko hori geratzen ezaigunik, 16,5 tasa badaukagu ere pobrezia arriskuan lehentasuna izan behar dira eta lanean jarraitu behar dugu, baina baditugu ratio batzuk mantendu behar ditugunak etorkizunera begira. Hori behintzat mundu mailan desberdintasun gutxien dugun lurraldetako bat izaten jarraitu nahi badugu. Eta orain, egitura ekonomiko enpresarialari erreparatuz gero, gehien bat lurralde industriala gara. 107,8, Alemania berriz 104. Gu eskualdea txikia garela gogoratu. Enpleguaren 104,3 darama industriak, Alemaniaren 108-aren aldean. Eta hori bai, enpresa txikiak ditugu. ETS ari garenean, gu gehiago gara enpresa txikien hartainena baino. Bestalde, industriak badu
pisua galtzeko joera zerbitzuen mesedetan. Egia da Gipuzkoan enpresentzako zerbitzu arloa estu lotuta dagoela industriari. Baina, 104%-an jaitsi gara, 2008-tik 2019-ra bitartean, eta future lanpen aurre ikuspenei erreparatuz gero, ikus dezakegu, beste 3-4 puntu portzertual galduko ditugula datozen 10-15 urteetan. Beraz, zerbitzu sektorea pisua irabazten ari da, baina egia da industriari lotutako zerbitzuez ari garela. Eta, bueno, oin emaitza ekonomiko enpresaria erreparatuz gero, per capitako BPGA 37.206 eurokoa da, Europar Batasuneko 31.000-aren aldean eta Alemaniaren 41.000-aren aldean. Egia da, gero, PPA terminoetan aztertuz gero, ea orain izen ateratzen zaidat, hori da, erosalmenari erreparatuz gero, aldea 2.000 eurokoa da, Alemaniarekin alderatuz gero. Horren beste, zentzu horretan Alemaniaren egoeratik hurbil gaude. Garrantzitsua da, IGB-n egiten dugun inbertsio maila, Europa mailaren gainetik, baina Alemania baino berago gaude. Eta hemen zer da ezinbestekoa? Nik uste ondo egin dugun zerbait dela, maila instituzional guztietan. Kontua da, garrantzitsua dela, politika hauek etenik ez izatea gure fase ekonomikoaren arabera. Hau da, jarraitutasuna izan behar dute, COVID-aren azken fase honetan askotan errepikatu dugun zerbait da. Hainbat neurri hartu ditugu, erakunde guztiok hartu ditugu, lehen aipatu ditugu, hain zuzen ere neurri horiek, baina egiturazkoak mantendu ditugu, hauek mantendu ditugu, ezinbestekoak direlako. Horrela, etorkizuneko ekonomian, ez da jauzi handirik egongo. Jauzi edo eten hoiek kalte handia egiten dutelako. Bestalde, esportatzen dugun lurraldea gara, asko esportatzen dugu. Kasu horretan saldo positiboa dugu. Eta gero horretaz gain, esan dezakegu, gure kasuan, 130.9%-a enpresen lehenengo postuetan dagoela. Beraz, per capita renta kasuetan lurralda beratza gara, inbertitu egiten dugu IGN, eta gainera oso saldo komertzial positiboarekin esportatzen dugu. Eta indargunen inguruan zer esan? Bueno, ba, nik uste dut gure lurraldean enpresa sarea enpresa txikiek osatzen dutela, baina enpresa txikiak ondo kokatuta daude baliorantzia handia duten merkatu tartetan. Gu nolabait behartuta gaude zerbitzuen aurka borrokatzera. Zerbitzu, hobeto esan da, zerbitzu aldetik borrokan egitera, ezin dugu prezioen lehia egin, ez guk egin behar duguna da baliorantzia duten aukerak bilatu. Gainera, gure enpresa sarean epeluzerako ikuspegiz jarduten dugu eta berrinbertziorako kultura aplikatzen dugu. Hori ere ezinbestekoa da. Hori erakundekin partekatzen dugun ideia da, izan ere azken hamarkadotan, erakundetatik ere lan handia eginda ezagutza azpiegituretan eta etorkizuneko azpiegituretan inbertitzeko, gero enpresa horiek bertan ezartzeko. Gero ikusiko dugu, erreferentziazko zentro batzuen kasuan, inzuzen ere martzan jarri ditugolako etorkizuneko trantzizioi aurre egiteko, ba ikusiko dugu nola eraman dezakegun berrikuntza enpresa txiki hoietara, gauza da hain txikiak direla, ezin dutela ezagutza mota konkretu bat lortu. Eta batzuetan azpiegitura asko oso erabilgarriak izan daitezke haientzat etorkizunerako, baina zailtasuna dituztei lortzeko. Beraz, enpresa txikiak, ondo kokatuak, nitxo konkretuetan, balioerantzi handiarekin eta mundu mailan, eta berrinbertitzeko kultura aplikatzen. Bestalde, enpresa ereduari erreparatuz gero, zer ikusiko dugu. Parte hartze ereduak gure kulturan errotuta daude. Kooperatibak, lan sozietate anonimoak, eta bar.
pertsonek, langileek, kapitalean parte hartze handia dute. Eta uste dut sentsibilitate hori lehenengo urteotatik, 2015, 2016, asko errespetatu dela. Zerga politikak bestelako neurriak hartu ditugu langileen parte hartzea areagotzeko enpresetan. Izan ere uste dugu jendeak badituela bertute asko eta lurraldean bertan erabakiak hartzeko aukera egon behar dela, langileak ere kontutan hartuta. Binkulazioa sortzen da horrela eta gainera fidelizatu egingo dugu talentua. Azkenik, hau ere indargunea dela uste dut, oso lurralde oreka garrantzitsua dugu. Industria ez dago zentralizatuta, ez dago hiri nagusian kokatuta, Donostia izan daitekena. Horren ordez, aran guztietan enpresa handia daude, enpresa eta industria sare garrantzitsua dago eta beraz, lurralde aldetik, aberastasuna sortzeko orduan oreka dago. Hori benetan mimo handi zaintzen dugun zerbait da. Erronkei erreparatuz, ahultasun ez diegu deituko eta, bazein erronkari egin behar diegu aurre, balde batetik erronka demografikoari. 2031 urterako 55 urtetik gorako pertsonak biztanleriaren erdia izango dira ia. Zintiak ere esan du bere aurkezpenean, eta horrek esan nahi du erronka demografiko argia dugula. Esan dugu baita ere, ba, enpresa txiki gehiago ditugula ertaina baino. Beraz, etorkizuneko erronkei eta trantzizioi aurre egin behar diegu, baina tamaina horrek eskaintzen dituen abantailei helduta, malgutasuna, aldaketetara egokitzeko arintasuna, trantzizio hoietara moldatzeko izan dezakegun laguntza, oreka bilatu behar dugu eta laguntza eman behar dugu ahultasun hoien aurrean, erronka hoien aurrean. Era berean, epe luzerako ikuspegiz jardun behar dugu. Izan ere, enpresa tamainoari erreparatuz gero, enpresa zenbatetan handiagoa izan, orduan eta arrisku handiagoa egongo da finantza, ikuspegi finantzariagoa izateko. Eta beraz, epe laburrerako ikuspegia izateko. Horren bestez, bi kontu hoien arteko oreka lortu beharra dago. Alde batetik, enpresa txikien sarean izan dezakegun desabantaila kontuan hartu behar ditugu, baina bestalde, tamaina horrek eskaintzen dituen abantailak ere aprobetxatu behar ditugu. Errenbertzerako kultura, epeluzerako ikuspegia, malgutasuna, arintasuna, baina zer gertatzen da, ba, proiektuak eskalatzeko zailtasunak izaten ditugula. Kostatu egiten zaigu proiektuak azkar eskalatzea dimentsio internazionala emateko. Hala, nik uste dut gaur egun denbora gero eta garrantzitsuagoa dela. Eta tamainak dakarren beste zerbait daukagu hemen. Berrikuntza arloko inbertsioa batez ere enpresa handienetan egiten da. Eta enpresa txikien kasuan zailagoa da berrikuntzarako baliabideak izatea. Beraz, erronka txiki bat dugu hor, enpresaren beraren ezaugarriengatik. Epe luzerako ikuspegia kapital garrantzitsua da bai, baina tamaina landu beharko dugu. Nola? Lankidetzaren bidez, batuz, formula berria bilatuz, eta horrela lehiatuko dira enpresak eta etorkizun bat izango dute. Beste erronka bat, teknologikoa ezten berrikuntza. Historikoki, lehen berrikuntza ez teknologikoa esaten zitzaion zerbait dago. Asko inbertitu izan dugu aktibo finkoetan, baina ez dugu horren beste inbertitu, ukiezina etzen guzti horretan. Antolakuntza, marketinga, produktua, eta bar. Beraz, hori landu beharko dugu, eta gainera, gero aztertuko ditugun lan indoetan, ikusiko da arlo honetan asko sakontzen dugula. Eta honek mundu mailako testuingurua hitz egitera garamatza, baina hau komentatu da jada, beraz ez naiz luzatuko, baditugu osasun egoeraren ezaugarriak
gogoan, gero baditu arazo batzuk logistika aldetik, osagai aldetik, eta badago beste ezjakintasuna edo arriskua inflazioaren aurrean. Momentuko egoerak ekarritako ziurgabetasuna hor daukagu bai, baina aurretik ere trantzizio hirukoitzerako erronka ere bageneukan, trantzizio teknologiko digitala, energetiko klimatikoa eta soziala demografikoa eta osasun arlokoa. Joera hauek edo erronka hauek aurrera eramateko lan esparrua daukagu. Espezializazio adimendunaren RIS hiru estrategia daukagu Eusko Jaurlaritzarena eta aldi berean Europako espezializazio adimendunerako estrategiarekin bat datorren estrategia da. Eusko Jaurlaritzarena eta Europana bat datoz eta honek guztiak ematen ditu lanerako ildo batzuk. Lurralde industriala gara, bai, hori landu behar da. Energia berriagoak behar ditugu eta osasun pertsonalizatua eskaini behar da. Azken urteotan, inbertzio eta garapen handia izan ditugu arlo horretan batez ere medikuntza pertsonalizatuan eta terapia pertsonalizatuetan. Eta zeharkako elementu gisa zer daukagu? Ba, zahartze osasungarria, adin berria aipatuko dut gero, elkarrizketetan ere, mugikortasun elektrikoa eta ekonomia zirkularra. Beraz, proiektu estrategikoen parte guzti hori bat dator RIS hiru espezializazio adimendunaren estrategiarekin. Berez, gure indarguneak eta ezagutza baliatzen ditu azken urteotako lan aprobetsatuz eta horrela etorkizuneko trantzizioi aurre egin dezaiekegu. Beraz, aurreko guztia kontutan hartuta, zein lan hildo garatu ditugu? Zer lantzen ari gara orain? Bueno, banik lau hauek aipatuko ditut, mai gainean ditugun lau nagusiak direlako. Alde batetik proiektu estrategikoak, bereziki trantzizioetan zentratzen direnak, eraldaketa digitala, baina eraldaketa digitala inbertitzeko zailena den horretan zentratuta, hori gero azalduko dut, etorkizuneko lana, eta etorkizuneko lidergoak. Proiektu estrategikoekin hasiko gara. 2016an, hasi ginen etorkizunera ikusten hausnarketa lana egiten. Zer egin genuen? Ekimen batzuk, talde espezializatuak eta kasu batzuetan erreferentziazko zentroak martxan jarri. Gure ekonomia zareari laguntzeko etorkizuneko erronken aurrean. Hortik sortu dira mobil, mugikortasun jasangarri eta adimendunerako referentzia gisa, adin berri, sartze aktibo eta osasungarria. Gainera, silver economy garatzeko lan espezifikoa egiten da, Gipuzkoan. Kontutan hartuta gure ezagutza eta gaitasuna, ziur, zibersegurtasun arloan. Momentu hauetan oso garrantzitsua dena enpresa txikientzat, eta berriro diot, kontutan izan behar dugula, zein merkatu edo zein sare daukagun. Enpresa txikiez ari garenean, enpresa hoiek beraien kabuz, kasu askotan, ez dute gaitasunik izango honelako zerbitzuak eskaintzeko. Beraz, gure asmoa da haiei laguntza ematea bidean zehar. Labe, gastronomia digitalerana, naturklima, klimaldaketarloan, elkarrekin geroago ezagutuko dugu, lotura zuzena baitu gure helburu batekin, desberdintasun gutxiago duen lurralde izateko helburuarekin lotuta dago, gizarteratzekin, laneratzaekin, bideo, euskarazko ikusentzunezko industria, gazteek gero eta globalizatuago dagoen mundu honetan plataformetan kontsumitzeko moduan euskarazko edukia izateko, GANT, terapia aurreratuena, medikuntza pertsonalizatua lehen esan bezala, eta kuantum, teknologia kuantikoen arlokoan. Hau ezagutza zentroetan oinarritzen da. Zentro hoietan, azken hamarkadatan asko inbertitu izan da, eta nazioartean aitortuta dauden zentroa dira jada. Bigarrenik, eraldaketa digitala aipatu dugu. Ba, eraldaketa digitalaren kasuan, nik uste dut, badakigula digitalizazioa garrantzitsua dela, enpresen lehiakortasunerako, baina
Eraldaketa digitala zein ikuspegitatik aztertzen dugu? Eraldaketa digitalera eraman nahi ditugu gure enpresak. Eta lehen, esan dut, gure enpresetan berrinbertziorako kultura garrantzitsua dagoela eta beraz etzaiela kostatzen makinetan, kableetan eta ekipo aurreratuenetan inbertitzea. Baina eraldaketa digitala lortu nahi badugu, ezinbestekoa da antolakuntzan, pertsonetan eta barretan inbertitzea. Kontua hain zuzen ere ez da paperetik digitalera pasatzea bakarrik. Kontua erabakiak hartzeko eskemak aldatzea da, eskema zabalagoak, dibertsifikatuagoak sortzea, negozio ereduari buelta bat emotea enpresetan, pertsonak teknologia erabiltzeko gaitasuna barneratzea hobeto lan egiteko eta gehiago lan egiteko, baina hori guztia lortzeko ukiezinetan inbertitu behar da. Antolakuntzan, pertsonetan, eta ez da nahikoa teknologoen laguntza izatea. Horrez gain, aldaketa organizazionaletan adituak diren pertsonen laguntza ere beharko da, edo kultura aldaketetan espertua diren pertsonena. Honetan zentratu nahi dugu eta ala egiten ari gara. Makineetan egin beharreko inbertzioa, ba, enpresek bakarrik egiten dutelako, berrinbertzio kultura hori dute esan bezala, eta gure kofinantzak eta edo laguntza txiki horrekin egingo dute. Baina, pertsonan kasuan ez da berdin geratzen. Beraz, guk uste dugu garrantzitsua dela horri eustea, uste dugulako kasu askotan laguntzarik ematen ez bada beste makina bat edo beste ekipo bat lehenetsiko dela inbertsio arloan. Gure ustez gainera, eraldaketa digitala lortzeko pertsonak izan behar ditugu erdigunean eta kultura egoki bate bai. Hirugarren arloa etorkizuneko lana litzateke. Berez kontu handia da eta automatizazio aldetik, digitalizazioen eraginen aldetik gauza asko esan dira. Baina kasu honetan gure ikuspegi ondorengoa da. Gure enpresa txikien lehiakortasuna. Zein da gure kezka? Ba, gure enpresa txikiak konbentzitzeko eta seduzitzeko gai izatea. Gaituta dauden pertsonak erakartzea haien enpresa proiektuetan parte hartzeko. Baina horretarako, proiektu horiek saldu egin behar dituzte nolabait esatearen. Enpresa txikiagoa izan arren, enpresa handien glamurra eskaintzeko aukerarik ez izan arren. Baina badituzte benetan interesgarria diren espazioak, balio handiko proposamenekin, baina esan bezala horretarako pertsonek esan beharreko entzun behar da, haiek zer nahi duten, zeren bilari diren ikusi beharko dute, zer eskain dezaketen esan, eta azken finean, historikoki ez gara horrelase jardutera ohitutagon. Se ha hecho un poquito de referencia. Eta lehen aipatu da badagoela zerbait, eta ziurazki, hori beste joera bat da, lehendik zegoena, eta orain, COVID-19-arekin berrirore azkartu eginda joera hori, abuztuan, estatu batuetan. Uste dut, 4 milioi pertsonek erabaki zutela bere lanpostuak ustea. Irailean, urrian, joera horrek iraundu. Izan ere, kasu askotan, ordainketak hasi dira, hau da, ordainsariak areagotu egin dira sektore batzuetan. Horrela, gazteenak mantentzeko enpresetan eta ez dute hori lortu. Irakurketa anitz egon daitezke. Azter dezakegu benetan zer dagoen hor. Etzipena dagoen edo ez. Hori azter dezakegu eta eztabaida dezakegu. Baina argi dago eragina handiagoa dela eta grafika honetan ikus dezakegu. Hala, mundu anglosasoian, erresuma batuan eta estatu batuetan eragin handiagoa izan du Europarekin alderatuta. Eragina txikiagoa delako bertan. Adibidez, The Economistek esaten du, ez dela erraza evidentziak aurkitzea erakusteko hori gertatzen ari dela, baina bada egia. Eta errealitatea badaudela sektore batzuk
erakarpen maila handiak izan dituztenak, talentua erakartzeko ordainsari handiak zeudelako, baina horietan zerbait gertatzen ari da, langileak ez direlako mantentzen eta lanbaldintzekin lotuta egongo da ziurazki, baina gauza batzuk gertatzen ari dira. Eta zer da funtsezkoa? Funtsezkoa da ulertzea, ulertzea. Hain zuzen ere badago kontu bat, aditu batek aipatzen zuena, eta hauze da. Zuen gurasoek lan egin zuten enpresa batean bere bizitza osoan zehar. Eta zuek lan egingo duzue 5-7 enpresa desberdinetan zuen karrera profesionaleanetan, zuen seme alabek 5-6 enpresa desberdinetan lan egingo dute aldi berean. Eta errealitate hori existitzen da. Eta lehen, zientziak aipatu du hori. Hala, badago harreman bat, ehuneko harreman bat lehen existitzen zena eta orain bukatuko dena. Ziurazki, hasiko da kolektiborik gaituenekin, baina gero proiektuka egingo da lan. Bai, lan egingo dugu proiektu honetan eta gero ikusiko dugu. Lan egingo dugu proiektu honetan, baina beste bat daukat eta horrek esan nahi du nire denboraren 20%a emango dio dala proiektu honi. Eta gure enpresa txikietan egin beharko dena izango da egokitzapen bat. Hau da, errealitatera egokitu beharko dira eta etengabe egin beharko dute hori. Bestela, efektu bat izango du horrek bere lehiakortasunean eta hori hala da gure ustez. Horren bestez, guretzat hori garrantzitsua da. Berriro ere, hori uki ezinetan sartzen da, eta Gipuzkoarrak zentzu horretan ez gara honenak uki ezinen sektorean, baina uste dugu landu behar dela. Horretarako think tank bat sortu genuen, eta bertan parte hartzen dugu pertsona desberdinok. Hala, parte hartzaile asko hemen daude gaur, eta parte hartzaile desberdinak gara, unibertsitatea, elkarteak, enpresa pribatuak, eta momentu honetan ari gara garatzen 5-6 pilotu proiektu. Eta hori egiten ari gara 5-6 enpresa desberdinetan, eta helburua da garatzea tresnak. Tresnak garatzea gero horiek edatzeko enpresa txikietara. Horrela, gure helburua da horiei laguntzea horrelako egoerei aurrera egiten. Horrela aukera izango dute entzuteko, kudeatzeko eta erakartzeko. Behar dituzten gaitasunak erakarriko dituzte horrela etorkizunera begira. Azkenik, etorkizuneko lidergoak. Digitalizazioaren gaia ez da arazo bat. Ez da aitiren saileko arazo bat soilik. Etorkizuneko lana desberdina izango da. Etorkizuneko lana ez da arazo bat. Ez da giza baliabidetako saiaren arazo bat soilik. Eraldaketak dira eta eraldaketa horietan jabetzak oso paper garrantzitsua dauka, izan ere horietan guztietan, azken finean zertaz ari gara. Aztertzen ari gara zer nolako enpresa izan nahi dugun etorkizunerako. Beraz, jabetza lerrokatuta egon behar da. Erabat, helburu horiekin. Eta ez da sail bakoitzaren kontu bat, ez da giza baliabideen kontua, ez da informatika sailaren kontua ere. Ditugun enpresak normalean txikiak dira esan bezala eta normalean jabetza eta kudeak eta pertsona berberek egiten dituzte. Urtean 363 egun ematen dituzte kudeaketan eta egun batean jabetza kudeatzen dute. Beraz, askotan aipatu dugu profesionalizatu behar dela kudeaketa, hori askotan aipatu izan da. Baina horrez gain, garrantzitsua da aipatzea profesionalizatu behar dela eta kakotx artean esan nahi dut ondo ulertzea eta humiltasun osoz esaten dut, jabetza desberdin ulertu behar dugula. Paper batzuk jabetzarenak dira eta ez kudeaketarenak. Adibidez, bazkideak bilatu behar dira eta zareak ehundu behar dira. Adibidez, enpresa oso txikietan funtsezkoa eta berebizikoa da elkarlana beste enpresa batzuekin, akordioak bilatu behar dira beste bazkide batzuekin. Horrela, enpresa txikiek aukera izango dute etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Hemen, zer egiten ari gara? Zer nahi dugu? Erkidego bat, sortzen ari gara, bertan etorkizuneko liderrei laguntzeko. Lehenik eta behin, aitortuko dugu bere lana oso garrantzitsua dela. Eta bigarrenik, eskainiko dizkigu baliabideak. Eta nik uste dut badagoela oso gauza garrantzitsu bat eskaini alduguna administrazio gisa. Eta hori da, konexioa. Konexioa eragile desberdinekin, konexioa erakunde desberdinekin, konexioa oro har. Hori eskaini nahi diegu. Izan ere,
Eta egia san, eskaini dezakegun baliorik nagusia administrazio gisa ez dira laguntzak, ez dira diru laguntzak edo dirua berez. Ez hori ze. Konektorea izan gaitezke, eta hori da garrantzitsuena administrazio gisa funtsezkoa da, eta hori lotuta dago erreleboarekin enpresa txiki askotan. Berebizikoa da, lidergo indartsuak edukitzea, irmoak izatea. Lidergo horiek gai izango dira ez soilik ulertzeko eraldaketa hauek, ez soilik ulertzeko askotan aldatu behar dela kultura, eta badakigu oso zaila dela kultura aldatzea enpresen baitan. Gai izango dira egokitzeko egitura, gai izango dira bilatzeko eta sortzeko sareak, elkarlan sareak, lankidetza sareak, eta bere bizikoa da. Ez soilik identifikatzea, baizik eta hurbil egotea ere bai. Eta ikusi alizatea behintzat haiekin gaudela. Eta egin dezakegun guztia egingo dugula. Hau da, egingo dugula aldugun guztia, inbertsiorik handiena egingo dugula aldugun neurrian, lagunduko diegula eta haiekin egongo garela, jakin behar dute hori. Ahora tendremos ocasión de... Orain, aipatu ditugun gauza hauek sakonago aztertuko ditugu. Hala, pertsona batzuek lidergo papera dute eta horren inguruan hitz egingo dugu pertsona aditu horiekin. Mila esker. Kasko Javier, iruitzen manima zaizue gonbidatu nahiko nituzke Raquel, Koldo, Jon, Bego, bai? Igo nabanima ezue gora eta Javierrek ondo jarri lasai. Javierrek ondo aurkeztu duen moruan, ba bueno, erronka eta lan ildo desberdinak abian eta martxan jarrita daude Gipuzkoan mailan, bai? Eta hasiko naiz Raquel eta Koldokin, zeta, bueno, aipatu ditu Javierrek proiektu estrategikoen barne, espezializazio estrategiak. Eta aipatu ditu mugikortasun berri eta dimentsua, aipatu ditu baita ere zibersegurtasun industriala, aipatu du 55 urtetik gorakoek sortzen dituzten behar hoietan, ba, horren inguruan sortzen den ekonomia edota silver ekonomia, aipatu du gastronomia digitala, aipatu du euskal ikusentzunezkoen sorkuntza guzti hori, eta guzti hori garatzeko, guzti hori desplegatzeko, ba, ekosisteman, Gipuzkoan dauden eragile aditu desberdinen bitartez egiten da, eta zenbait kasutan, ba, foru fundazio bereziak sortu dira, eta hori da, konkretuki, Adinberri eta ziurren kasua. Raquel San Sebastián, Adinberri fundazioko zuzendari nagusia da, eta Koldo Pezina, ziur fundazioko zuzendaria. Horren, iruitzen bani mazaizu eta azteko, bioi ba, galdera bat lusatuko nizueke. Oda, bakuitzak zuen espezializazio esparrutik, logikoki, baino zertan zehazten da realki fundazioek egiten dezuen lana, zein da zuen eguneroko lana? Kaixo, bau, ba, gu ziur fundazioa, ba, zibersegurtasun zentrua gara. Javierrek esan duen bezala, gu zuzenduta gaude enpresa txiki eta oso txikien gana. Beste enpresa handia badauzkate bere hornitzailea, bere ezagutza, eta gu gehien bat lan egiten dugu enpresa txiki eta oso txikiekin. Eta ze egiten dugu beraiekin, ba, gehien bat da zibersegurtasun ezagutza sustatzea, beraiekin lan egitea jakiteko zer nolako pausuak eman behar dituzten zibersegurtasun arloan. Baita ere egiten dugu beraiekin ba, trebakuntza, formazioa, sentsibilizazioa, jakitea zer nolako mehatxoak dauden, eraso tipoak, zer nolako neurriak hartu behar dituzten beraien enpresetan, eta hor, asko egiten dugu lanean adibidez Begoñarekin, Iraru Berritzenekin, agentziekin lan eta lanpia bat egiten dugu enpresa txiki eta oso txikiengana heltzeko. Baita ere, ikerketa eta eksperimentaziorako ba eremuak dauzkagu, behatokia sortu izan dugu ziurren da baita ere laborategi, segurtasun laborategi bat, azpiegitura teknologikoa azkenean enpresa txiki eta oso txikiengana ba beraiek etortzeko bere produktua probatzeko. Javierrek esan duen bezala, apalankatu dezatela gure infrastrukturetan eta gure azpiegituretan ba beraien lana egiteko. Eta azkenean da ba prebentzioko tresnak berarengana heltzea. Ba prebentzioko tresnak gehien bat ezagutzan oinarritutak ba aurkeztea ba enpresa txiki eta oso txikiengana. Bai, kaixo egun guztioi. Adinberriren kasuan, zartze osasuntsu bati bideratutako estrategia bada eta horretan gaude lanean. Alde batetik erronka bezala ikusten dugu, lehenago esan duen bezala erronka demografikoa, erronka
potoloa da. Esan duen bezala baita ere Gipuzkoa mundu mailan lurralde zarkitunetakoa da. 2031erako ia biztanlegoaren erdiak 55 urtetik gora izango du eta hori baita ere da, bueno, ba jaiotze tasa bajuak ditugulako, baina bizitza itxaropen oso altua. Gaur egun, ba, median agertzen zen bezala, 84,2an gaude, 87 emakumeetan, eta 81 urteetan gizonezkoetan. Japonen parean gaude, Suedian adibidez 84 eta 80 urte dira, eta Alemania eta Dinamarkan adibidez 83 eta 79. Beraz, nik uste zoriontzeko moduko datuak direla. Baina, eta bestalde, esaten duen bezala, aukera ere muba bezala ikusten dugu, ez? Aukera, ba, silber ekonomi edo ekonomi zartzaren inguruko ekonomia bat garatu ahal izateko. Produktu eta zerbitzu berritzaileak indartuz eta garatuz. Beraz, bueno, esaten dugu adin berrin ikuspegi bikoitza lantzen degula. Alde batetik ikuspegi soziala edo soziosanitarioa, eredu berritzaileak eta pertsonen ongizatea eta bizikalitatea bermatuz edo betuz, baina baita ere ekonomikoa, esan duen bezala, ekonomia bat sustatu nahien. Beraz, misioa izango litzeke, bazartzearen erronkari erantzutea, pertsonen bizikalitatea eta ongizatea hobetuz, eragile, traktore, lehenau Javierrek esan duen moduan, eragile, konektore eta traktore paper hori beteaz, ez? Eta berrikuntza potentzial hori bazartze osasuntxura bideratuz. Eta modu horretan, Gipuzkoa ba, lurralde zartzaren inguruan lurralde referente bilakatu dadin. Hori da azkeneko asmoa behintzat. Aipatu duzu eta ba, alor desberdinetan Gipuzkoa erreferente bilakatzea da. Eta horretarako, esan dugun bezala estrategia horiek garatzeko, ba, fundazio desberdinak sortuak zaudete. Eta zuekin lotuta eta adituek arratsaldean ikusteko aukera aukiko duten bezala, zenbait kasutan, dagoeneko martxan edo abian jartzekotan erreferentzia zentroak badituzue. Ziurren kasuan, ba, laborategi bat existitzen da, eta adinberriren kasuan ere erreferentzi zentro bat proiektatuta dago. Hau da, zer ekarpen egiten diete erreferentzia zentro hauek estrategiaren desplegari? Bo, nire ustez gehien bat, ba, ekosistema bat sortaraztea. Azkenean, ekosistema bakoitzaren eremuan, hainbat eta hainbat eragile daude, eta gu fundazio bezala guk egiten dugun lana da elkarlan hori sustatzea ekosisteman daude eragile guztien artean. Bai, esan duzuten bezala laborategiekin, bai dan gaude lanean mundu akademikoekin, hainbat eta hainbat lan berriak sorten hasi dira eta gure zentru fundazioak horrekin lan egiten ditugu bai unibertsitatekin, bai formazio profesionaleko institutuekin, bai mobil, bai adinberri, bai ziur, ba, talentu hori sortarazteko, eta gu azkenean gut egiten duguna da ekosistema hori ba, mugitu, elkarlana bilatu eta guztien arteko ba, lana egitea ba, azkenean gure eremuan ba, sortarazteko. Bueno, gure kasuan, oraindik ez daukagu referentzia zentrua, baina datorren urtean hasteko moduan gaudela uste dugu. Gure kasuan hiru urte daramatzagu estrategia garatzen eta referentzia zentru honek egingo duena da ba, estrategi hori modu batean isladatu edo tangibilizatu, ez? Beraz, orain lantzen ari garen elementuak bertan islada izango dute. Pasaian kokatuko da gure kasuan erreferentzia zentrua, ia 5.000 metro karratuko konplejo bat izango da, modulo ezberdinak izango dituena, eta artean badinekoen egoitza bat izango du, eguneko zentru bat, pisu tutelatuak, Pasaiko gizarte zerbitzuak eta hainbat elkarteak ere bertan izango ditugu eta berritzailea dana berrikuntza unitate bat izango dela bertan eta berrikuntza unitate hau, bueno, fundazioak kudeatuko du eta hemen espazio ezberdinak izango ditugu. Ba, Koldok dioen moduan elementu aman komunak ditugu, ez? Eta hemen landuko deguna da coworkingerako eta komunitatea, dinberri komunitateako zuontan lantzeko espazioak, baita ere ekintzailetza eta barne ekintzailetza garatzeko programak izango ditugu biken kolaborazioarekin. Formakuntza ere bertan txertatuta egongo da, kasu honetan zaintza eta arreta eta zaintzarekin oso lotuta egongo den formakuntza izango da eta batez ere esperimentazioako espazioak izango ditugu konplejo osoan zehar eta ingurune erreal batean, zeizkenen hori da iniziatiba eta ekimenek eskatzen digutena, ez? Esperimentatzea, baina erabiltzaileak dauden toki horietan. Eta horren
lekuko ere izango da espazio hau. Baita ere berritzaile izango da Pasaiako komunitatean txertatuta egongo dalako. Eta azkenean, bueno, ba nahiko genukena da ba erreferentzi zentro hau izate pixkat embrioi moduan, ba ondoan honen inguruan sortu daiteken enpresa poloaren ba embrioi izatea, ez? Silver ekonomiak ematen digun ba enpresa traktore eta startupen inguru bat sortaraztea guzti honen inguruan da azkenean ba Pasaiaren badiarako ba motore ekonomiko bat izatea, ez? Eskerrik asko Raquel. Bloke honekin amaitzeko pare bat galdera luzatuko izkizuet bakarka, lehenik Koldori, luzatuko izkiot pare bat galdera. Oda, dagoeneko Koldo bi urte, daramakizue abian, martxan. Oda, zein esango zenuke izan dela ekarpenika nagusiena epe hortan. Eta bestalde, esaten nahi baldin bagea, erronka dela Gipuzkoa erreferente bilakatzia zibersegurtasun industrialaren arloan, zeintzuk dira horretarako gako nagusiak. Lehenengo galderari buruz, ba, aipamen importanteena izango lirateke, ba, aurten inauguratu izan degula gure laboratorio laborategia, zibersegurtasun laborategia, hainbat enpresa etorri dira ja gure gana, beraien produktuak probatzeko, baita ere esan dezakegu, azkenengo bi urte hauetan ja 500 enpresekin lan egin degula, bai tailerretan, bai trebakuntza eta sensibilizazio proiektuetan, bai hainbat eta hainbat ikerketa proiektuetan, eta guri gustatzen zaigu ba azkenean ja orain dela bi urte ja 500 enpresekin lan egitea ba asko nahiko importantea da guretzako. Eta gero gakoa edo gu erreferente modelo moduruan jartzeko bi erronka izan beharko ditugu. Bata talentua, lehen zintiak esan duen bezala bere plenarioan talentuaren beharra daukagu. Talentua sustatu behar dugu. Unibertsitateekin gaude lanean, baita ere Instituto Formazioko Formakuntza Profesionaleko Institutuekin, gure enpresek behar dituzte, bai enpresa industrialak talentu espezializatua behar dute, bai hornitzaileak talentua behar dute, ez dute trobatze aurkitzen, eta ordun hor lanpia bat egin beharko dugu urrengo hilabetetan, urrengo urteotan talentuari sortarazteko. Bai Gipuzkoa mailan, bai Euskal Herri mailan, bai estatu mailan. Hori da arazo bat mundial esan dezakegu talentuaren beharra mundiala dela arazo hori. Eta beste bat da lotuta dago ekintzailetza. Talentua baldin badago, ekintzailetza egongo da, startup berria sortuko dira eta lortu beharko dugu Gipuzkoa izatea zibersegurtasun industrialeko polo bat ekintzailetza ereduan. Horretarako baita ere talentua beharrezkoa izango da. Eskerrik asko Koldo, Raquel, pare bat galdera baita ere amaitzeko. Aipatu dugu Gipuzkoa zaharkitutako gizartea garela eta izango garela etorkizun epe motz hortan eta silver ekonomiari dagokionez, zuk uste aldezu Gipuzkoak badituela zume batzuk, mimbre batzuk, hoien inguruan ondo posizionatu alizateko, izango litzateke lehenengo galdera, eta bigarrena izango litzateke hori sustatzeko eta hori indartzeko edo lan hori bideratzeko zer egiten ari zarete fundaziotik. Bueno, nik uste dut, baietz ziur, ez? Ikusten baitugu pixka bat, Europear Komisioak ematen dituen datuak silver ekonomiaren inguruan, bueno, esaten da gaur egun, adinekoek 40%-aren kontsumoa suposatzen dutela, adinekoen 45 urtetik gorakoen bataz besteko erosketa ahalmena 12% gehiago dala beste biztanlegoarekiko alderatuz, eta baita Europear Komisioak esaten duena da 2025ean, hau da bihar, ba barne produktu gordinaren 32% suposatuko duela ekonomia honek eta enplegoaren 38%. Beraz, ikusten dugu aukera paregabea daukagula. Gainera, bueno, adin berrin duela bi urtetik martxan jarri genuen Silver Ekonomia Erronka programa, lau fase dituena. Eta bertan, bueno, ba, azterketa nahiko sakon bat egin genuen, 188 eragileekin zuzenean, eta hor ateratzen ziren datuak, azkenean dimensionatzeko Gipuzkoan ba, nola zegoen, ez, ekonomia hau, eta ateratzen zitzaizkigun 5,5%-eko barne produktu gordinarekiko portzentaia suposatzen zuela, eta enpleguaren 9,2%. Beraz, honek adierazten duena da, badaukagula, ba, margen handi bat oraindik garatzeko eta sustatzeko ekonomia hau, ez. Eta, bueno, ikusten nahi gea gainea, ez, adin berritik
Esan dezakegu, gaur egun 55 proiektu esperimental martxan ditugula, 60 konexiotik gora egin ditugula urte hauetan, 27 entitatei akompainamendua zerbitzua eman diegula, eta bilatzen nahi gena da, inpaktura ere bideratzea. Ez? Transformatu nahi badegu, inpaktatu, eraldatu nahi badegu, ba, proiektu edo ekimen horiek emaitzetara eta inpaktura bideratu behar diegula, eta hortan gaude metodologia propio bat eratuz. Eta bigarren galderari dagokionez, bueno, ba, programa horretan baita ere lehenengo fasean bai eskaera eta eskakizuna biekin landu genitun dinamiketan, ba, 5 palanka traktore identifikatu ziren. Da hori die pixkat adin berriri eskatzen zaizkion beharrak kasu hontan, ez? Silver ekonomian. Alde batetik zan merkatu inteligentzia edo vigilantzia kompetitiba bat ekartzea edo aportatzea. Bestetik, errelato berri bat edo narratiba berri bat zartzaren inguruan lantzea, estigma negatiborik enduaz eta sensibilizazio prozesu edo programa batzuk landuaz. Bestetik, komunitatea esan deguna, Adinberri Network edo Adinberri konektatu horren behar hori. Laugarrena izango litzeke, eskaintzaren ordenazioa, produktu eta zerbitzuen bizibilizazio eta ordenazioa, eta 5. esan duen bezala, ba, polo, enpresa polo bat eraikitzea guzti honen inguruan. Eta, bueno, horri erantzuten saiatzen ari gea, zerbitzu propioak garatuz, ba, lanola, ba, komunitate virtualean lanean gaude, behatoki bat ere garatzen ari gara, azken urte honetan, bestaldere Silver Market izeneko ekitaldi eta eventuak prestatzen ari gara. Urrengoa gaina, bueno, urtarrilaren 27 izango da, beraz, gonbidatzen zaituztegu ja, dagoeneko. Eta, bueno, ba, deialdia, diru laguntza deialdia ere badaukagu, proiektu berritzaile horiek eta garatzeko. Eta hortan gaude, zerbitzu horiek garatzen eta diseinatzen. Ba, eskerrik asko, ikusi duzuen bezala lanketa handia, espezializazio, konexio puntu horietatik, fundaziotatik egiten ari zaretena, Adinberri ziur, mobil falta zaigu, baino, ba, eskerrik asko eta zorionak egiten izaten lanagatikan. Orduan hola justu dabilkigun eta ondo goazen momentuz, ba, bigarren blokera pasanaiko nuke, ez? Dagoeneko bai Zintiak aipatu digu goizean zehar, bai Javierrek ere aipatu du, digitalizazioa, transformazio digitala, eta zalantzarik ez da hon ikusten dut gaina aipatzen zutela, ez? Ba, pandemiaren ondotikan ba, azeleratu indiela, hainbat eta hainbat pausu, ez? Kanpo eta alor hortan, eta transizio ekologikoarekin batera, ba, eta gizarte kohesioko transizioarekin batera lotuta, ba, bueno, pandemia osteko agertoki edo eta eszenario hortan, ba, bueno, Europaren lehiakortasuna gidatuko duen, ba, hanka nagusienetako bat izango dela, ez? Gipuzkoaren kasura hori ekarriko bagenuke eta Gipuzkoan ba, industriak orainike duen pisua ikusita, ba, bat ipat esango genuke, ba, islada digitalizazioana ba, industriakin lotze hortara garamatzala, ez? Eta guzti honi buruz hitz egiteko, ba, dikiguna da alde batetikan Jon Gurrutxaga berrikuntza eta nazioartekotzeko zuzendari nagusia Gipuzkoako Foru Aldundian, eta bestalde Begoña Beobide Iraurgi Berritzen, Urola Erdiko Garapen Agentziako zuzendaria. Bueno, ba, iruitzen manima zaizue, lehenik eta behin bioi, galdera bat luzatuko nizueke, bueno, etorkizuna eraikitzen, aipatu dugu, eta erronkak, haundiak, txikiagoak, baino azkenian funtsezko lankidetza eredua bat da, lankidetza desberdinen artekoa, agente desberdinen artekoa buruz aigea, eta zer garrantzia du esparru edo eta eragile desberdin hoien arteko lankidetzak, elkarrekin, kasu honetan, desberdinen artean, lantzen dituzuen transizio garrantzitsu hoiei aurre egiteko. Bueno, egunon guztioi. Bueno, nire nik eta behin esango nuke, oain dela 4-5 urte hasi genuen prozesu hau, ba, azkenean konfiantzaz oinarrituta egon zela, ez? Azkenean konfiantza ezinbestekoa da holako prozesuak bideratzeko eta aurrera eramateko, ez? Horretan, bueno, ba, bi alderdien aztek ikuspegiak ba, beti mai gainean jarri behar dira, kosortze prozesu bat egon behar da, nun bakoitzak bereak esan behar ditu,
proiektu lerrokatu eta partekatu batean, ez? Estrategia azkenean legerrokatua egon behar da eta horretarako eta horretan ibili ginen orain dela 4-5 urte, beti eta ja azaldu den bezala enpresa txikietara bideratutako proiektuetako horrekin hasi ginen. Bai, gure partez olako erronka batei erantzun bat emateko estrategiek lorrokauteon berde be, ez? Ta Javier beak esatezun triziru, nola alineatu gauden denok, lehen Europatik, Euskaditik, Gipuzkutik eta nola ez eskualdetatik. Hori dana aterrizatzeko behar beharrezku da olako erronka handi batzuei erantzun emateko lankidetzan, konfiantzan, oinarritutako ekintzak bideratzi, ez? Gutzako behintzet ezinbestekoa. Bueno, dagoeneko esaten dezuenatikan heldu zenioten zueia, orain dela urte batzuk ja Industria 4.0 horren baitan elkarrekin batera lan egiteko lanketa horri, transizio horri aurre egiteko bide horri eta Jon, kasu hontan zuri bideratuko dizu galdera. Hau da, zergatik izan da zure ustez garrantzitsua gai honi heltzea eta zer egin dezue konkretuki hor barruan? Esan duenez, orain dela 4 urte hasi ginen, momentu horretan Industria 4.0 hasten hasi zen, behintzat Gipuzkoan, eta ikusten genuen sekulako arrakala egon zitekela enpresa handien eta ertain eta txikien artean, ez? Eta ondo esan den bezala, gure helburua da beti enpresa txikiei laguntzea. Nola nahi ere, guk Aldundia bezala ezin gea enpresa guztietara iritsi, lehen diputatuak esaten duen bezalaxe, gure lurraldea ondo orakatuta dago, enpresa lurralde ezberdinetan eta komarka ezberdinetan enpresa txikiz josita. Eta bestetikan ikusten genuen garapen agentziak nolabaiteko kapilaridadea ematen zigula azkenean enpresa txiki horietara iristeko. Beraz, eta lehen esan dudan bezala, bide horretan eta coworkingoko sortze horretan, prozesu bat ireki genuen, nun oso garrantzitsua izan zen rolak definitzea. Horretan, garapen agentziak izan zuten rola mediku famili gisa izan zen, gero proiektua garatzeko. Jakiteko nolabait ere, enprese bakoitzetan zer nolako beharrak ez behar zituzten jakiteko. Eta bide hori egin genuen, lehenik eta behin, hausnarketa bat egin genuen 20 eta 100 langile zituzten enpresetan jakiteko zer nolako maila zeuketan Industri 4.0 horretan. Bestetik, hori pasata gero, rola definituta gero, proiektuak hasi ginen definitzen, nun garapen agentzi bakoitzak, 4-5 enpresa hartuta, enpresa horietan hainbat proiektu garatu zion. Pentsatu behar dugu azkenean garapen agentzi gamer daudela, eta 4-5 bideramar, 50 proiektu garatu zila hainbat enpresetan, eta 3 urtetan jarraian hori egin genuen, beraz, azkenean, nolabaiteko eragina izan genuen, 120 eta 140 bitarteko enpresetan, ez? Eta azkenik horretan esan behar da, rolen inguru horretan ez bakarrik mediko de familia baizik, eta beste eragile batzuk ere sartu behar izan genutun, azkenen espezializatuak goak proiektu horiek garatzeko eta laguntzeko, eta horiei bide lagunak nolabait izan ziren. Eta hor esan beharra dago, dibidez lanbide ziketa izan dela baita ere laguntzaile proiektu hauetan, baita adibidez zentro teknologikoak ere. Begoña, zer balorazio egiten dezua? Markatu, zer balorazio egiten dezua eskualdeetatikan ekimen horren ingurun? Gut balorazio eta, balorazio gaina atzenengo urtietako da, ez da urte beteko, atziken 5 urte da mazkigu
prozesu honetan oso balorazio positibo ukitzen aigea. Bai, garapen agentzi bezala eta baita konpartidu dago, ba, bertan parte hartzei din enpresa tatiken baita, ze enpresa horieke, leno, askotan esan deu, hogeitiken euneko langile dauzkeen tamainuko enpresak die, baina kasu batzuetan, inkluso enpresa txikiotakueke parte hartzen nahi die, eta beha jentzat bidelagunek eukitzi eta bidelagun horren atzien diputazioa otie, nun guk esplizitoki azaltzen deun apustu hori diputaziotiken errekurtzuek ipintzen nahi dienak, benetan balorazio oso positibo egiten nahi geha. Baitare leheno pixket zintiak esan duna ez, parte aktibuk izan berdeu, ez deu biktima bezalako papel bat hartu ber, baiziken eraldaketa guztietan eta instituzio publikotatiken eta ja lokaletan jo jaitsita, parte aktibo horren gehan inetiken eta unik ustez gertutasun guzti hori enpresak nabaritze bela, ez? Diputaziotiken hasi eta jaizten nahi ganlako beraino, beraz guk balorazio oso positibo. Bioi, luzeuko izuet, urrengo galdera aipatu dezue, bueno, Industria 4.0 alorra landu, azkenengo urtetan digitalizaziora baino, gaur entzun dugunagatik eta jo nire askotan entzun diotenagatikan, eraldaketa digitala iburuz aizeate. Zein da, nabardura horrek zer dakarki, hau da digitalizazio, eraldaketa digitala zer nabarmentzen du alde batetikan, eta bez alde batetikan, galdera doblia egiteko, bueno, lotuta egon aleike hori diputatuak aipatu duen Gipuzkoa azken finean inbertsioak teknologian egitea ez zaigula inbeste kostatzen eta pertsonetan agian zertxo bai geixo. Bueno, lehenik eta behin esan, irut lau urte pasata gero, aurrek urtean, hogeian bukaeran, prozesuaren ebaluazio bat egin genula. Eta prozesuretan ebalatu zien bi gauza. Lehenik eta behin, gobernantza kolaboratiboa nola landu inden eta nola junden alde batetik, eta bestetik prozesua bera, Industria 4.0 bera. Eta, bueno, esan beharra dago, izan genituen ekarpenak eta balorazioa oso positiboa izan zela. Eta berri esaten dut, beti konfiantza horretan oinarrituta. Eta areago azkenean ikusi genuen prozesua nola baite sendotu behin behartzela, ez? Eta sendotu eta eguneratu, ez? Ikusi genuen momentura arte oso teknologian oinarrituta zegoela eta gaur eta orain esan den bezala enpresen eraldaketa, antolaketen eraldaketa, pertsonen profil berrien beharra eta bar ikusten genitun, ez? Eta nolabait ere prozesua betiko sortze horretan, porque azkenean batea egin genuen, ikusten genuen lehen teknologia beste dozen gauzetik gainan zeola eta gauza guztiak behintzat maila berean jarri genitun. Teknologia bai, baina beste gauza asko eta bat ere gaur esan zen den bezala intangible horiek ere bai, ez? Maila berdinean jarri genitun. Eta horretan, PYME digitala deituriko deialdia sortu genuen, lehen esan dako eragile guztiak barne egonda, beste eragile betzuk ere sartu genitun, eta horretan, momentu honetan, garapen agentzi ezberdinekin, startupak ere lanean haidie, aholkulari ezberdinak ere lanean haidie, eta batez ere bide horretan, ez? Eraldaketa digitalerako behar dien balia bide guztiek, baitan jibliak, baita intangibliak ere, martxan eta maigainan jarri ez. Bueno, gure ikuspuntutik baita, eraldaketa digitala ez da posible pertsonan implikazio gabe, eta leheno azaldu da askotan. Ezin deu enpresa bat digitalizau, pertsonan implikazioik ez baldin badau. Eta, klaro, teknologie
pertsonan esku ipini berdeu. Osea, ez du alderantziz izen, berbaizik, teknologiek lagundu berdu, pertsona horren, bueno, ba, eraldaketa hori laguntzeko, ez? Baina beste alde batetiken, Gipuzkoen ba ikuste dut, talen hori hau da, oso ohitute gaude, ba, jart deitzion makinetan inbertitzen, ez? Ba, makina hobeo, azkarro, efizientio, inkluso onja jasangarri jo, baino hard deitzion o tangiblek dien aktibo hoietatikena haratago, ba, pertsonak o soft skills deitzion hoietan gehiago kostatzezagu. Eta lehenore esan du baita Zintiak, ez? Non-cognitive skills deitu dio, inteligentzia emozionala eta multidisciplinari edadie, eta bar, balantzeko. Eta nik hori ustet pixkenaka, pixkenaka, ba, aigeala lortzen aldatzen, atzenengo urtietan, baino, bueno, pixket gehiago kostatzea, oso hart geha danok. Bloke hau amaitzeko azkenengo pare bat galdera, zeuri, azkena bat dago, gero Joni, erronka hori, zuek gaina garapen agentzietatik enpresa txikiekin egiten dezue lanketa asko, eraldaketa digitalaren erronka horri aurre egin nahi dion enpresa batek, hau da, zein erronka nagusiri usten dezu egin behar diola aurre, alde batetikan, eta hortikan zein da zuen egitekoa, hau da, garapen agentzi bezala zein da zuen ekarpena? Aro digital hontan, ez? Enpresa izatetik, enpresa digital izatea bihurtu berdeutan ikustet hori ja bere inortan izugarrizko erronki da, nola bihurtzokea enpresa digital. Eta nik hor bi erronka nagusi bere iztuko nituzke, alde batetik kultura digitala, lehenora ipau da, eta bestie gaitasun digitalak. Eta kultura digitala esatetanin, esan nahi dut gehiago, pixket, lidergo bizio hori, estrategi top bottom deitzenako, goitiberako estrategiek digitalizazioen ingurun oso apustu sendue eta firmi izen berdu, eta goitiken sinistu inberde horrei buruz. Bestela, kultura hori zabaltzie enpresetan oso zaie da. Nik hori fundamentala ikustet, ze pertsonan rolak aldauin berdie, gaitasunak aldauin berdie, organizazio aldauin berda, ire negozio ere duen elementu guztiek berformulauin berdie, eta horrek kultura guzti bat aldatzia ezigitzau, enpresa bezala. Eta gero gaitasunei, o gaitasun digitalai dagokionez, nire ustez, bai enpresa ikuspegitik eta bai bezero ikuspegitik, bale jo erantzile sortu berdun gaietan lagundu berko luke. Osa nik uste hori bere eina handi batin benetan erronka handi dela enpresantzat. Eta gu zertan nahi gean horren inguruen, PYME digitalan programa horren bitartez eta diputazioen esku, enpresa txikietan nahi gana pixket lehenengo azterketa biten, behaien negozio ere duena, bere osotasun guztien, oso personalizatu izatea. Behin azterketa hori egiteak inondoren, zaiatze geha, bizket, ze aukera dauden digitalizazioen identifikatzen, eta bi ikuspegi diferentetatik. Bat, barne digitalizazioe prozesuetan, hobekuntzak emango ditun ikuspegitik, barnea, oso lotuta, eta bestie gehiago kanpoa beire, bezeruei beire. Ze aukera egon daitezke, bezerue gehiago lealo izeteko, efizienteo izeteko, bere fidelidade hori lantzeko, ze estrategi bidera oleket digitalizazioen behire. Eta behin ja, aukera horiek identifikatzeieni, lehentasunek definitzeie eta lehentasunen ondoren akzio plana definitzea. Hortan laguntze jo. Eskerrik asko, ez da gutxi. Eskerrik asko, bego. Jon, amaitzeko zuretzat eta aldunditikan, azkenengo bizpairu minutu guetan, zeintzuk dira, oda, lurralde estrategia digitala hori bultzatzeko, abian martxan jarriko dituzuen, urrengo pausuak eta jarduerak. Bueno, urte honetan zehar buelta bat eman diogu estrategia osoare. Hor, Gipuzkoa digitala martxan jarri dugu. Gipuzkoa digitala aterki bat da, eta bertan, adibidez, PYME digitala barruan sartu dugu. Eta gero, beste bi lerro dauzkegu, bat, badatorrela, orain dela lau urtetik hasita, izan zala, 4.0-en inguruan, ikerketa eta garapenerako produktuak azkenean horretan proiektu oso interesanteak etortzen zaizkigu
Eta teialdia nola baite, ba, bueno, oso interesantea izaten da, nun enpresa pime askok bueno, proiektuak bidaltzen dizkigulako, ez? Eta aurten ba, beste lerro bat martxan jarri deu, beti konektibidearen inguruan, azkenean digitalizazioa konektibidadea da, eta konektibidea da datuak dira, ez? Eta datu horiek ba, zertarako erabili behar dira, ez? Eta beti ba, algoritmo ezberdinen bitartez datuak bilduta, ba, zer nolako prozesuak eraldatu daitezken datu horiek erabilita, ez? Horiek dira martxan jarri ditugun lerroak, lan lerroak, eta azkenik guzti hori borobiltzeko, otsailaren 17an, datorren otsailaren 17an, ekitaldi bat antolatuko dugu, beti enpresa txiki eta bideratuta, nun beste enpresa txiki batzuk zer nolako proiektuak jasi dien eraikitzen eta eraldatzen, ba, bertan ikusteko aukera izango dugu, ez? Gauza ezberdinak orain esan den bezala, teknologia ikusiko da, baina intangible horiek ere ikusiko dira, zer nolako garrantzia dauken enpresen lidergoan, enpresaren eraldaketarako ikusiko da, zer nolako profil berriak behar dien, eta noski, orain Begok esan duen bezala, ba, digitalizazioa kanpora begira, baita barrura begira, ba, zer nolako prozesuak martxan jar daitezkeen. Eta ekitaldi horretan, ba, bai garapen agentzik eta bai lurraldeko eragile ezberdinek parte hartuko dute. Ba, eskerrik asko, apuntatzen dugu agendan, otsailaren 17 hori, eta eskerrik asko zuei parte hartzearen. Iruitzen bari mazaizue, urrengo blokeetara pasatuz, gonbidatu nahiko nituzkena da. Nabari mazua hori da, zuenan listo. Gonbidatu nahiko nituzke urrengo blokerako Iker, Estensoro, Anabel, Joldi, Ana, Ugalde eta Unai, bai, ikusten detan dika, baita, bai. Bueno, pues vamos a cambiar de bloque. Hemos visto dos... Bueno, bloque saldatuko dugu. Formación digital a los centros de referencia. Ikusi dugu erreferentzia zentroez aritu gara, especializazioaz, bestelako ez, eta ondako bloke honetan... Ja da, aipatu izan dira parte hartzea, lankidetza... Eta, bueno, oraingo honetan... Langileek enpresan duten parte hartza izango dugu izpide. Urrengo blokean berriz, etorkizuneko lana sarituko gara, eta lanak duen zentzuaz etorkizunera begira. Dakizuenez, eta jada aipatu izan da, Arlo Kooperatiboan erreferentzia internazionala daukago hemen. Munduko enpresa kooperatiborik handienak Gipuzkoan daukago. Mondragon korporazioa, baina pretonetaz aratago, 800 kooperatiba eta lan sozietate daude Gipuzkoa barruan. Horrela, sektore honek 44.000 lanpostu sortzen du Gipuzkoan, eta gainera, autonomia erkidegoko guztizkoaren 49%a suposatzen du. Horretarako mendaukagu Anabel Joldi, bera da inzuzen ere Euskadiko Lan Sozietaten Elkarteko arduradunak Gipuzkoan, eta Iker Estensoro Aldundiko ekonomi sustapeneko zuzendaria. Iker, zurekin hasiko naiz, ondo iruditzen bazaizu etorkizuna eraikiz dugulako izpide, eta proiektu pilotuak garatzen direnean enpresa desberdinetan, ba, bueno, bertako langileen parte hartzea bultzatzeko, ba, ekimenak martxan jarri izan direnean, etorkizunera ikusi izan zen lehenetarikoa, 2016an. Gainera, foru arau baten sorrera ekarri zuen honek guztiak, fiskaltasunaren bitartez, langileak enpresaren kapitalaren parte izan zitezen, eta horrek diru laguntzak ere ekarri zituen. Beraz, Iker, pizgarri horiek, laguntza horiek guztiek, zein abantaila ekarri dituzte? Sí, así es, al final.
Egunon guztiei, bai, hola da, egia da, ekonomi sustapenetik jada lanean ari ginela, pertsonen parte hartzea sustatzeko, baina etorkizuna eraiki zen arira, 2016 geroztik, gogo handiago hasi ginen parte hartzaren kontua lantzen. Eta aldunditik ere bultzada eman genion kontuari. Alde batetik, lan honetan aldundi guztia inplikatu zen, pertsonen parte hartzean zentratu ginen, eta saien arteko lana izan genuen, ekonomi sustapen eta ogasun saien artekoa gehien bat. Hala guztion artean egon ginen ikusten parte hartzeri nola alda zitakeen. Beste alde batetik, etorkizuna eraikizek balio izan zigun, kontu guztia nola lantzeko ikusteko. Lehen bagenituen laguntza batzuk, eta bueno, guztiok batera erabaki genuen honi ekingo geniogula. Hasieran 10 proiektu esperimental egin genituen, gero beste 8 batu ziren, eta gero egia da enpresa mota desberdinak tartean hartzen hasi ginela, tamainaren arabera, forma juridikoaren arabera, segmentu desberdinen arabera, eta oro har zer identifikatzen saiatu ginen. Ba, enpresa batek bere langileei parte hartzen usteko zer egin behar zen, jabetzan bertan, emaitzetan eta barretan. Eta bueno, ikusi behar genuen nola motibatu genitzakeen enpresak, ba, beste kasu batzuetan ere langileen parte hartzea onartzeko. Da, bueno, pizgarriekin lortu genuen eta ia da azken urteotan 400 enpresatik gora diru laguntza jaso dituztela parte hartzea bultzateko, 300 pertsonatik gorak lortu dituzte diru laguntzak zergarletik, ba, pertsonen finantzak eta hobetzeko, eta 1700 pertsonatik gora lortu dituzte zerga pizgarri horiek. Beraz, esan beharra dago, azken 5 urteotan, gero eta provisio altuagoa izan duela. Interesgarria da benetan, eta Azletik, Anabel, badakigu, ba, zuzenean lankidetzan aritu zaretela aldundiarekin, eta zein balorazio egiten duzu ekimenaren inguruan, zer ekarpen egin duzu zuek? Bueno, begia da oso balorazio positiboa egin dugula, eta bueno, Ikerrek emaitzak erakutsi ditu, ez da? Hoiek erakusten dute, aurrelako neurriak hartzen direnean, ba, erakundeek parte hartzea sustatzen dutela. Ikuspegi praktikotik hitz egin behar badut, gu ba, ari garenean errelebo prozesuekin lanean, enpresa konkretu batekin, ba, badakigu, aukera dugula, salmentarloari esateko, ba, zergaldetik pizgarria dituela, eta gero hirugarren bati zerbait saltzekotan ere laguntza izango duela. Bestalde, alde saltzailearen gana soa zenean, jakinda, esfortzu ekonomikoa egin behar duela, ba, zerga pizgarria dituela esatea garrantzitsua da. Zerga laguntzez ari gara, baina ezin dugu astu zuk esandakoa, ez da, laguntza ekonomikoak ere hor daude, Len Javier diputatua komentatu du, oso garrantzitsua dela ekosistemaren kontu hau. Ezinbestekoa da, eta nik uste dut proiektu hau arrakastatxo izan da datuengatik, zuk datu batzuk aipatu dituzu, eta egia da. Gipuzkoan kooperatiba asko daude, lan sozietate asko, eta parte hartutako sozietateen erregistrorik ez badago ere, badakigu Gipuzkoan asko daudela, eta gainera nagusi gara kopuruan. Nik uste dut ez dela kasualitatea. Ez da kasualitatea Euskadiko gainerako lurraldekin alderatuta, ez Espainiako gainerako lekuekin, baina nik ez dut praktika hauetan buru garela. Nik uste dut Aldundiaren estrategia argia izan dela, eta oina hemen gaudela,
Nik uste dut daukagun ekosistema aprobetxatu behar dugula. Lankidetza honetan egia da, Athletic, zorionekoak izan garela, parte hartze politika guztietan parte hartu ahal izan dugulako. Bere garaian, Gipuzkoalak proiektu esperimentaletan ere lanean aritu ginen eta egia da noizbehinka ere bilerak egiten ditugula. Parte hartze proiektuetan parte hartu bai, baina gero ogasun zaiarekin, ekonomi sustapen zaiarekin, ba bilerak egiten ditugu, ba eguneroko errealitaten berri emateko. Eta zergarloko araudia edo laguntzen arlokoa ba hurbiltzeko nolabait. Hala ere egia da ikusi behar dugula hemendik kanpo zer gertatzen den. Aldundiarekin berarekin saiatzen gara antena lana egiten, ikusten zer gertatzen ari den hemen, Europan, Estatu Batuetan, Asle aldundiarekin eta Europa mailako adituekin harremanetan dago. Esate baterako, ba, Erresuma Batuan zergarloa landu zuten adituekin, Bioslewitzekin ere harremanetan ari gara, eta gainera badakizue, Gipuzkoan egin genuen parte hartze egunean argitalpen bat aurkeztu zen eta bertan esan zen Gipuzkoan best practice genuela pertsona langileen alde egindako politikari esker. Europako proiektuen bitartez ere ez, ba bueno, ezagutzaren transferentzia bultzatzeko eta horretarako errelebo rekonbertsio proiektuak izaten ditugu eta gainera uztailean bukatu dugu proiektu berri bat, non Gipuzkoak proiektuan bertan parte hartu baitu eta bertan aritu gara gure politikez ere bai. Dirigir a los dos. Biontzako galdera bat. Behin baino gehiagotan esan izan du diputatuak ekonomia jasangarriaren barneko apustu horretan oso garrantzitsua dela pertsona berardigunean izatea. Beraz, zentzu horretan nire galdera ondorengoa da. Zein abantaila eskaintzen ditu parte hartzeak? Izan ere, oker ez banago, esan izan duzue, Athletic behintzat, ba, lan sozietateak erresilienteagoak direla, hobeto jasaten dutela krisia, eta bar, beraz. Bai, bueno, nazioarteko hainbat azterlan egin dira zentzu horretan. Zeintzuk dira ondorioak, ba, aho batez atera dituzte konklusioak. Pertsonak erdigunean jarrita etorkizunan arrakasta lortuko dugu. Azken finean, pertsonen garapenarekiko konpromiso hartu behar dugu. Proiektu hau izan beharko dugu laneko testu inguru egokiarekin, komunikazioa beharko dugu. Soldata duinak. Uztartze edo kontziliazioko erantzunkidea izan beharko dugu, hobeto baloratu beharko dira ikusten diren proposamenak. Erabakiak hartzeko orduan eragiteko aukera egon behar da eta azken finean parte hartze aldetik aspektu hauek guztiek ekarriko dute proiektu partekatu bat. Horretarako parte guztietatik konpromisoa behar da, enpresaren partetik zein pertsonen partetik. Enpresak bere partetik pertsonen alde eta pertsonek beraien partetik enpresaren alde. Eta nola ez, lurraldaren aldeko konpromisoa ere beharko da. Horregatik esaten dugu konpromiso hori integratu egin behar dela pertsonaren, lurraldearen eta enpresen artean. Zentzu horretan, aipatu izan dugu zeinen garrantzitsuak diren pertsonak, antolakuntza eredua. Eta 4.0aren etorkizunaz berik 5.0a sari gara. Izan ere bertan, pertsonak, antolakuntza eredua, lurralda bera hori guztia kontutan hartu behar dugu. Proiektu partekatu eta jasangarria izan dezagun etorkizunerako. Zentzu horretan zera esan nahi dut. Parte hartzeaz ari garenean, parte hartze hori erantzunkide izan behar dela esan behar dut. Konpromisotik, etorkizunera begira. Ongizate kolektiborantz eta ez individualerantz.
Eta diputatuak hasieran esan bezala, baditugu abanguardiako proiektu enpresarial batzuk, baina gure aurregaragokoek egindako lanari esker ere daude martxan. Eta guk zer egin behar dugu? Ba, guk enpresa proiektu batzuk utzi beharko ditugu etorkizunerako, ba, gure bizilagunen seme-alabentzako esate baterako. Proiektuak izan ditzaten etorkizunerako, hori da gure ardura. Eta proiektu partekatu bat egin behar dugu, enpresako langile guztien artean. Bueno, behia zen ez daukat gauzan dirik gehitzeko, nik uste dut dena esan duela. Gauza asko esan ditu eta nik gainera lankidetza bera da lagakoa esango nuke. Lankidetza sari gara eta Athletic esan badugun arre kapitalean kudeaketan ezinbestekoa da lankidetzan aritzea. Ezinbestekoa da proiektu partekatuaren parte izatea. Bertan barruan diren pertsonek ere estrategia propioa lan dezaten. Zuk esandakoa errepikatuz, batzutan esaten dugu lan sozietateak erresilienteagoa garela krisien aurrean, eta nik uste kooperatiben kasua era dela, nik uste dut Gipuzkoako kooperatiboak aitortu beharra dagoela. Oso garrantzitsuak dira, eta esango nuke krisi egoera batean logikoa den bezala, orain zein aurreragokoetan, ba, pertsonek enpresaren jabetzan parte hartzen dutenean, ba, momentu horretan estrategia hori partekatua bada erabakiak batera hartzen badituzte, ba, errazago izango da akordioetara heltzea. Esan ohi dugu, ekonomizia sozialeko enpresen alderdiri garrantzitsuena malgutasun soziala dela momentu jakin batzuetan erabakiak hartzeko. Baina beti ere epe luzera begira. Lehen Javier diputatuak esan du eta Jokin Perona ere esan zuen, ba oso garrantzitsua dela epe luzerako begira da hori izatea. Eta nik uste dut ekonomia sozialeko enpresa krisi egoera hauetan neurriak hartu behar ditugu bai, baina neurri malguak elkar ulertzen saiatuz eta beti ere epe luzera begiratuz. Beti etortzen zait burura Alemaniara joan gineneko kasu bat. Bertan, aldundiarekin proiektu bat egin genuen, bertako gobernantza sistema ezagutzeko, da ikusteko kogestio programak nola funtzionatzen zuen, eta bueno, ba, erakunde desberdinak ikusi genituen patronalekin izi ginen, sindikatuekin eta gobernuarekin egon ginen. Zer esan ziguten? Ba, haientzat, Alemania 2008ko krisitik azkar ateratzeko gakoetako bat, elkar ulertzea informazioa izan zirela, haiek kogestio sistema badute eta beraz arauz badituzte balangileen ordezkariak eta administrazio kontseiluan ordezkatuta daude. Hala etengabeko informazio fluzua, komunikazioa daude. Aspektu horietan lantzeak haiei laguntza eman zien erabakiak azkarrago hartzeko eta krisitik azkarrago ateratzeko. Nik uste dut guk ere hori egin behar dugula. Informazioa, komunikazioa landu erabakiak hartu alizateko, baina beti ere momentuan bertan pentsatu ba, baina epe luzean ere pentsatuz. Dos preguntas, pero me... Bi galdera ditut, baina bizpairu minutu bakarrik falta dira. Hala, parte hartzeak modu desberdinak izan ditzake. Egia san, jabetzari, kudeaketari eta erantzunei dagokienez, forma desberdinak dituela. Beraz, telegrafikoki, non daude oztopo nagusiak parte hartze sistema horiek esartzeko enpresetan? Egia da, enpresa bakoitza errealitate erabat desberdina dela. Azken finean, nik ez dut uste formula orokorrik dagoenik denontzat. Azkenean, lotuta dago lidergoekin, balioekin, konpromisoekin, eta hori dela eta, lotuta dagoenez enpresa tipologiarekin ere bai, zaila da identifikatzea oztopo berberak. Nik uste dut, enpresako langileen gogoak faktore garrantzitsua direla. Horrela, horri aurre egin ahalko diogulako eta erakundeak hemen gaude errazteko, laguntzeko. Baina, horrez gain, enpresak erronka hori hartu behar du berekain urratsak emateko. Apur bat gehitu nahi dut, telegrafikoki unai, eta gustatuko litzaidake esatea oso garrantzitsua dela bazkideen papera ulertzea, pertsonen bete beharrak eta eskubideak ulertzea. Eta hori bere bizikoa da prozesu guztietan eta
kapitalaren partaidetza sari garenean are gehiago. Oso argi utzi behar da, pertsona batek jabetza hartzen duenean, eskubideak bere ganatzen dituela, baina bete beharrak ere bai. Eta ez dut neure burua errepikatu nahi, baina txigidan diputatuek oso argi utzi zuten. Oso garrantzitsua da eskubideak eta bete beharrak aztertzea, baina oso garrantzitsua da jakitea zein den bakoitzaren rola. Oso desberdina da zure lana zuzendaritza taldean zaudenean, enpresa batzordean zaudenean, eta rolak ondo ezagutzea garrantzitsua da bakoitzaren rola ezagutzeko eta elkar ulertzea sustatzeko. Beti pentsatu behar dugu etorkizuna garrantzitsua dela eta prozesua ez dela berehala bukatzen. Hau da, prozesu luzea da, baina hasten dugunean ez dago atzera egiterik eta egunero lan egin behar da prozesuak jarraitzeko. Mila esker. Mila esker, bukatzeko besterik gabe, ez dakit beste programaren bat, edo ekimenen bat, edo neurriren bat ezagutzen duzuen asko jarri dituzuen martxan, baina agian besteren bat jarri nahi duzuen martxan. Hala, parte hartze prozesuei begira, ekosistema horrez gain, eta Anabelek ondo azaldu du, ba horrez gain, baditugu tresnak. Tresnak ditugu, abian jartzeko, oraindik abian jarri ez direnak, eta diru laguntzak ere baditugu elkargiren bitartez adibidez, babesa emango dugu, funtsak emango ditugu, eta finantza babesa emango dugu, eta zerga pizgarriak ditugu, eta laguntzak ditugu ogasunaren bitartez. Beraz, laguntza pakete desberdinak daude parte hartzeari aurre egiteko, eta aurten egin duguna izan da hurrengoa parte hartzerako laguntzak genituen, eta horiek pilatu ditugu, enplegu kalitateko proiektuan. Hala, uste dugu, enplegu kalitatea ezin dela lortu eta ezin dela existitu baldin eta langilek ez badute benetan parte hartzen. Mila esker Iker eta beste bloke batera pasako gara. Eta etorkizuneko lanera pasako gara. Etorkizuneko lana aipatu du diputatuak bere aurkezpenean. Eta pandemian zehar ikusi da jende askok modu voluntarioan erabaki duela bere lana ustea eta beste batera pasatzea. Egia da, orain dela luze, aldundiak think tank bat sortu duela. Hala, etorkizuna eraikiz bertan sartzen da. Etorkizuneko lanaren gakoak bertan aztertu dira, baina gainera, hain zuzen ere, think tank hori zentratu egin da lanaren zentzuan. Horretan zentratu da, izan ere askotan ematen du gai filosofikoa dela, baina egia da lehiakortasun faktorea ere badela, izan ere gai bagara ulertzeko zer ulertzen duten belaunaldi berriek eta belaunaldi berriak dagoeneko hasi dira lan egiten sektore honetan eta hori ulertzen badugu lehiakorragoak izatea lortuko dugu enpresan gisa. Askotan ez da asko garatzen edo sartzen gai hau. Eta nik uste dut, etorkizuna eraiki zen bi alderdiei erantzunez eta lankidetzak gobernantzari erantzunez eta ikerketari erantzunez, ba horretarako Unai Elorza daukagu, Mondragon Unibertsitateko ikertzaile eta irakasle nagusia da, think tankeko nagusia da, bera da ikertzaile nagusia esan bezala think tankean, eta Ana Ugalde dago gurekin. Bera kasunetan Gipuzkoako Azkundeko ezagutzaren kudeaketako zuzendaria da. Hasiko naiz Anarekin. Zu esperientzia luzekoa zara think tank honetan eta gustatuko litzaidake jakitea zein izan den think tankean jarraitu duzuen deliberazio prozesua helburu hau finkatzera iritzi arte naiz eta esan bezala gaia filosofikoa den. Egun on guztioi. Javierrek esan bezala parte hartzen ari gara think tank honetan. Lehenik eta behin, unibertsitateko ordezkariak gaude, enpresetako ordezkariak gaude, enpresa taldeetako ordezkariak gaude, eta aldundiko sail desberdinetako ordezkariak ere bai. Hala, kide askok parte hartzen dugu, eta bai, aurreko fasean ere parte hartu genuen. Beraz, bertan, aztertu zen etorkizuneko lana, eta horrek zehaztu du orain lantzen duguna. Aurreko lan horrek. Eta hori da lanaren zentzua. Horretan ari gara lanean. Baina nola heldu gara helburua finkatzera? Dinamika bat ezarri zen eta zintankean dinamika bat egonda lan egiteko. Hau da funtzean, bai aurreko fasean, bai honetan, lehenik eta behin saiatu gara testu inguru bat jartzen. Hau da, erabakiak hartzeko prozesua testu inguruan jarri da eta horrela gero lantaldeen bidez saiatu gara gai zehatzetara eramaten galderak eginez noski eta gero hori partekatu egin dugu.
Lanaren zentsuari dagokionez, hausnarketa bat egin zen hasiera batean, Unaik aurkeztu zuen hausnarketa hori eta bertan azaltzen zen nola aldatu egin den lanaren zentsua urte hauetan. Horrez gain, azaldu zigun zeintzuk ziren dimentsio desberdinak horri lotuta. Hau da, berak aipatzen zigun alderdi pertsonalarekin lotuta dagoena autoerrealizazioa, alegia, besteekiko harremana aipatzen zuen Unaik eta helburuaren gaia aipatzen zuen berak ere bai. Hortik aurrera, hausnarketa horretatik abiatuta, talde desberdinetan saiatu ginen hausnartzen nola definitzen genuen lanaren zentzua, eta nik uste dut, azalpen horretan, denok esan genuela guretzat saia zela definizio hori egitea eta saltzea zein zen lanaren zentzua. Horrez gain, saiatu ginen lehen esten. Ondorioztatu genuen, lehen espena ez dela posible, kontuan hartu behar direlako aldiberean hiru dimentsioak. Edo nola ere, ikusten genuen lanaren zentzuaz hitz egitean ezin garela geratu zentzu ertzi horretan. Hau da, gu lan honetan gaude eta belaunaldi berriak daude, belaunaldi batzuk esperientzia handiagokoak dira, nirea bezalaze, baina zentzu hori aldatzen da denborarekin, bilakatzen da, eta belaunaldi berriak lanean hasten dira, hau da, lan merkatura sartzen dira, belaunaldi berriak, etengabe, eta nolabait lanarekiko bere balioak desberdinak dira. Unibertsitateak parte hartu du eta eragile desberdinen esperientzia ezagutu izan dugu eta ikusi dugu horren guztiaren ondorioz horretan lan egin beharko dugula laneratu aurretik, pertsona horiek laneratu aurretik eta azken finean baterako hausnarketa bat izan da eta hausnartu dugu alderdi horien inguruan, lanaren zentzuaren dimentsio desberdinak aztertu ditugu. Horrez gain, partekatu behar izan ditugu ikuspegi desberdinak, iritzi desberdinak, eta batzuk oraindik aktibo gaude, eta aldaketa gertatzen ari da aldi berean belaunaldi berriekin. Beraz, beti enpresaren lehiakortasuna bilatze aldera, saiatu gara aztertzen nola kudea daiteken errealitate hori. Unai, zer da lanaren zentzua? Eta zergatik da garrantzitsua, zertaz ari gara benetan? Egunon, lehenik eta behin. Egia esan, kontzeptu hori apur bat arraroa da, agian ez gaude ohituta kontzeptu hori entzutera. Hala, definitu beharko bagenu, labur-labur, eta nahiko zuzen, hauze esan genezake. Pertsonok lanari ematen diogun esan nahia gure bizitzaren testu inguruan. Hori izango litzateke definizioa eta apur bat geratuko naiz kontzeptu horretan. Esan nahia ematea esan dut. Hau da, guk lan egiten dugunean esan nahi bat sortzen dugu. Hau da, lanak esan nahi bat dauka guretzat eta hori da benetan lanaren zentzua. Horri esaten diogu lanaren zentzua. Adibidez, pertsona batek senti dezake lana bete behar bat dela, sama bat dela, astuna dela. Eta egin behar duela bizirauteko. Eta lana murrizten da edo mugatzen da kontu ekonomiko batera, baina egon daiteke beste pertsona bat, uler dezakeena, lana garapen pertsonalerako espazio bat dela, askunderako espazio bat dela, eta espazio bat dela gozatzeko ere bai. Zergatik pertsona batek emango dio zentzu bat, eta beste batek beste zentzu bat, zeintzuk dira faktoreak? Ba, faktore asko egon daitezke. Eta faktore horietako bat izan daiteke gure sinesmenak, zer nolako sinesmenak ditugun lanaren esanahiaren inguruan. Eta bizitzaren esanahiaren inguruan, eta desberdin pentsatzen dugu non dagoen lanaren postua edo lekua gure bizitzan. Askotan, garrantzitsua da zer nolako harremana daukagun gure lan postuan gure langileekiko, gure lankideekiko. Hau da, batzuetan lanaren zentzua sortzen da besteekiko harreman horretan, lotura horretan. Baina, eta agian, niretzat oso interesgarria dena, interesgarriena, horretan asko lan egin aldugulako, eta uste dudalako interesgarriena dela, besterik gabe, garrantzitsuena ere bai, ba, hauze da. Nola kudeatzen ditugu antolakuntzak, nola diseinatzen dugu lana, nola antolatzen dugu enpresa eta nola kudeatzen dugu eguneroko lana. Nik uste dut, neurri handi batean, kudeatzaileek lan egiten dutela antolakuntza testu inguru zehatz batzuetan eta zentzu horretan eta ildo beretik pertsonok esan nahi positiboa emango diogu lanari. Adibidez. Nik ikusten badut nire lana garrantzitsua dela, eta nik antzematen badut nire lanak helburu bat duela, hau da, sede bat duela, eta gainera nire lanean
neure burua garatzen badut eta errealizatuta sentitzen banaiz, ba, ziurazki erraza izango da sentitzea lana garrantzitua dela. Eta askotan, neurri askotan, kudeatzaileen esku dago hori, hau da, antolatzaileen esku eta enpresak kudeatzen dituztenen esku egoten da hori. Hala, filosofoek asko idazten dute bizitzaren zentzuaren inguruan, asko idatzi izan dute. Eta askotan idazten dute logika batetik pertsonok bizitzari zentzua aurkitu behar dio, hau da, gure berezko behar bat dela pentsatu behar dugu, eta bai, denbora asko ematen dugu lanean gure bizitzan, eta oso garrantzitsua izan daiteke horregatik lanaren zentzua gure bizitzaren testu inguruan. Pertsona batek sentitzen badu bere lanak ez daukala zentzurik, baina aldi berean sentitzen badu beharrezkoa dela bizitzari zentzua edukitzea, ziurazki bere bizitza hasiko da lanetik harago. Ziurazki pertsona horrek bilatuko ditu beste gauza batzuk eta energia jarriko du beste gauza batzuetan bere bizitzari zentzua aurkitu behar diolako. Eta lana kontu ekonomiko soil bat izango da. Ez daukalako hainbesteko garrantzia pertsona horrentzat. Hala, lanaren zentzuaren kontzeptuak implikazio asko eta oso garrantzitsuak ditu. Hala, pertsona batzuek sentitzen dute bere lanak ez duela zentzurik eta gizarte kostua oso altua da bai pertsona horrentzat, asko ematen dugulako lanean, denbora asko pasatzen dugulako lanean eta bigarrenik antolakuntzarentzat. Izan ere, horrela ez da hain lehiakorra izango, hain malgua izango eta hori hala izango da pertsonek ez dutelako energia jartzen bere lanean. Energia jarriko dute lanetik harago eta hori noski bizitzaren testu inguruan. Beraz, kontzeptua motivazionala da eta lerrokatuta dago zuzenean motivazioarekin, baina hori gora bera eragin zuzena dauka horrek pertsonen ongizatean eta antolakuntzen jasangarritasunean. Orain, bakoitzak bi minutu izango ditu, ez daukat besterik. Ana, gustatuko litzaidake jakitea ea enpresek jarrera arkorra duten eta beste galderarekin lotuko dut. Erreseptibo daude? Eta zer egin dezakegu enpresak gehienetara heltzeko? Erreseptibo dauden edo ez galdetu diazu eta horri dagokionez nik uste dut joera aldatzen ari dela. Hala, aztertzen badugu enpresek benetan lan egiten duten lanaren zentzua garatzeko, ba, terminologia horrekin nik esango nuke ezetz. Nik esango nuke terminologia hori ez dela egokiena. Normalean, guk ikusten dugu, enpresetan ez dela hori bizitzen, baina unaik esan bezala, askota motivazioa aipatzen dugunean hori ikusten dugu, nola garatu langileen motivazioan irantolakuntzan, nola lortu konpromiso handiagoa, nola lortu implikazio handiagoa, eta nik hori lotuko nuke proiektuekin. Eta lehen, aipatu izan da, ikerreketan abelek aipatu dute, baina aurreko panelean ere bai, aipatu izan da, nik uste dut horrek lotura duela kudeaketa ereduen aldaketarekin. Hala, tradizionalak diren hierarkia ereduetan ez da zentzurik aurkitzen, gero eta zentzu txikiagoa dute. Eta denok entzun dugu pertsonek antolakuntzak uzten dituztela nagusiki buruzagiengatik. Eta nik uste dut gazteriak lanpostuak uzten dituela eta enpresa batetik bestera joaten dela eta fideltasun maila txikiagoa duela proiektuengatik batez ere. Proiektuak dira gakoa eta zentzu horretan lan egin behar da lortzeko implikazio eta konpromiso horiek. Proiektuarekiko noski horrela zentzua emango diote egiten duten lanari eta horrek lotura estua dauka kudeak eta ereduarekin. Eta bigarren galdera zein izan da? Nola elgaitezke enpresa gehienetara? Nik uste dut lan egiteko moduak lotura estua duela egiten denarekin. Askotan kudeaketa prozesu parte hartzaileak sustatzen ari dira erabakiak hartzeko, parte hartzea sustatzeko kudeaketan eta antolakuntzekin lan egitea oso garrantzitsua da pertsonek ez jakiteko soilik zer egin behar duten, baizik eta haiek esku hartzeko, erabaki hartzeko prozesu horietan eta jakiteko zergatik egiten dituzten gauzak eta horretarako sustatu behar dira parte hartze prozesuak. Hala, batetik, esperientziek eta esperientzen ondorioek argi utzi dute zer gertatzen ari den eta ezagutzera eman behar dira jakiteko ondorio horiek nola helaraz daitezken beste enpresa batzuetara eta horrez gain, think tank horren barruan, elkarte desberdinak gaude, asle dago, agentziak daude, ganbera ere bertan dago eta nik uste dut gure zentzuaren baitan edo gure denearen baitan dagoela
hurbil egotea, enpresengandik hurbil egotea eta laguntza eskaintzea prozesu hauetan. Hori dago gure baitan eta azkenik baina ez garrantzia gutxiagokoa delako, nik uste dut aldundiak baduela funtsezko paper bat. Hau da, berebizikoa da aldundiak lan egin nahi izatea eta ildo hori aipatu izan da, ba oso garrantzitsua da hausnartzea etorkizuneko lanaren inguruan eta lanaren zentzuaren inguruan eta horrek asko esaten du eta horrek oso ondo islatzen du zer nolako ildoa ezarri nahi duen Gipuzkoak eta agian ez da ingarrantzitua Javierrek esan bezala, baina bai, oso garrantzitua da laguntza ekonomikoak egotea horrelako prozesuak babesteko. Ba, hori ez da funtsezkoena esan bezala, lehenik eta behin ziur egon behar garelako egin behar dela, baina bai, aurrekoak laguntzen du, mila esker, Ana, mila esker, Ana eta Unai, azkenengo galdera, esperimentazioa aipatu izan da, behin baino gehiagotan, baina zer da hori, zer esperimentazio egingo duzue? Prozesu honetan, inplikatuta daude, sei enpresa zehazki, horietako lau industrialak dira eta bi zerbitzuzko enpresak dira. Horeka bat bilatu dugu entitate juridiko desberdinen artean, tamaina desberdina dutenak bi, kooperatiba eta bi sozietate anonimo dira, eta enpresa handiak eta txikiak uztartu ditugu, mix hori egin dugu, eta nola bait gure helburua izan da, ordezkagarritasunik handien abilatzea enpresei dagokienez. Baina, bai, fokua jarri dugu gehiago apur bat industrian. Hala, esperimentazioen helburua zein da. Helburua da manipulatzea aldagai batzuk antolakuntzan. Horrela ikusteko zer nolako efektua daukan horrek pertsonek sentitzen duten lanaren zentzuan. Hala, enpresa bat ari da bere prozesuak digitalizatzen adibidez. Eta esperimentazioaren helburua da prozesuaren gandik hurbil egotea. Ikusteko horrek zer nolako eraginan daukan lanaren zentzuan. Beste enpresa bat ari da esartzen sistema bat, produkzio sistema bat, zehazki, eta linen oinarrituta dago, eta tag time sistema bat dauka, eta gauza bere egingo dugu, funtzean, beste enpresa batean adibidez, interesa daukate helburua, sedea lantzeko, eta beraz, garatuko ditugu lansaio desberdinak, eta esplizituki egingo dugu hori sedea lantzeko eta lanpostuen sedea aztertzeko eta monitorizazio bat egingo dugu ikusteko zer nolako lanaren zentzua sentitzen duten eskuartze horiek egiten ari dira enpresen baitan dagoeneko, adibide batzu besterik ez dira, eta hor egongo gara jarraipen bat egingo dugu inkesta kuantitatiboen bidez eta elkarrizketa kualitatiboen bidez ikusteko horrela zer nolako bilakaera duen pertsonen lanaren zentzuak eskuartze horietan. Mila esker! Mila esker Unai, barkamena eskatzen dizuet, botako zaituzte dalako, baina bai, eskerrik asko eta barkamena eskatzen dizuet eta hurrengo islariei emango diet itxa jarraian. Bueno, pues para invito... Kontxa gonbidatzen dut, Kontxa eta Patxi gonbidatzen ditu nirekin egoteko, nirekin egon daitezen, hemen, itxiera honetan, eta bai, oso urrun jesartzen ari dira, ez dakit beldur diren. Apur bat urbildu dira, bai, bai, ados, horrela bai. Elkarrekin lanean ekin dago lotuta bloke hau, eta inklusioa sarituko gara. Zaurgarritasunik handieneko kolektiboen gizarteratzea landuko dugu panel honetan. Ekonomia jasangarria da gaia, baina goiz osoan, aipatu izan da behin baino gehiagotan, trantzizio bidezko hori bilatzen dugula ere bai. Beraz, elkarrekin lanean estrategia bat da, eta zeharka kudeatzen da aldundiaren barruan, eta berriro ere, eta bai, aipatu dira etorkizunarek izen gakoak, eta lehentasunak, eta hirugarren sektoreko eragileak eta eragile ekonomikoak inplikatzen dira prozesu honetan, eta horren bidez, helburua da Gipuzkoa gizarteratzeko referente bihurtzea. Gizarteratzea bihurtuz lurraldearen lehiakortasunerako gako ere bai. Egia esan Gipuzkoa erreferente bat da lurralde gisa eta arrakastatuak diren esperientziak ditu gizarteratzean, aniztasun funtzionalaren, aniztasunaren esparruan adibidez. Eta denok ezagutzen ditugu enpresa batzuk, baina nik uste dut, kasu honetan gizarteratzearen helburu oso garrantzitsua da eta badago beste helburu oso nabarmen bat, zeinan estrategiak 4.000 pertsona hartu nahi ditu, hau da, eragina izan nahi du 2.500 pertsona baino gehiagoren gaikuntzan, eta beste 3.500 pertsonen enplegua sustatu nahi du. Eta esan bezala, gizarte eragileak eta eragile ekonomikoak inplikatu nahi ditu. Sakontzeko, gurekin ditugu, Kontxa Klavero, Gipuzkoako gizarte erakundeen elkartearen ordezkari gisa,
Esan bezala, gizarte erakundeen elkartearen izenean dator bera, Kontza, eta bestetik, Patxi González dago gurekin, Katea Legaiako kidea da, eta zehazkin berrikuntza eta laguntza programen koordinatzailea da Patxi. Katea Legaia, dakizuen bezala, industria enpresa bat da, Katea Legaia, baina sentsibilitate eta eginkizun argiak ditu. Baina berriro ere esan nahi dut oso industriala dela enpresa hau. Eta balio katearen parte da enpresa erreferente guztien artean. Beraz, ondo baderitzozue eta azkar-azkar astearren bloke honekin, elkarrekin lanean, aurkeztu dugu enplegu estrategia gisa, hau da, eragina izan dugu estrategia hitz horretan, ala proiektu estrategikoen saietik garatzen da, zaurgarrienak diren kolektiboekin lan egiten da, eta ez da enplegu plan bezala aurkeztu. Beraz, desberdintasun bat dago, zeintzuk dira zuentzat berrikuntza nagusiak gaiari ekiteko, gaiari heltzeko orduan, beti ere zuen ustez, noski, egun on guztioi, edo arratsaldeon, hobeto esan da, printzipioz, guk uste dugu, estrategiak berez begirada oso garrantzitsu bat planteatzen duela gizartearen esparruan. Hala, zaurgarritasunaren eremuan askotan egoera batzuk ikusezinak dira. Beraz, estrategiak ikusarazten ditu egoera horiek, erdigunean jartzen ditu. Eragile guztien parte hartzea sustatzen du estrategia honek, bere helburua da helburuak adostea, sedeak eta planak adostea, eta nolabait begibistan uzten du beharrezkoa dela egoera hori jorratzea modu integral batean, sistema guztien parte hartzearekin, horrez gain lankidetza gobernantzarekin kudeatu behar da gai hau. Eta nolabait, bere helburua da hori erdigunean egotea, gaur hemen egoteak esan nahi du garrantzia ematen diogula, ez dagokio soilik gizarte politikari, harago doa. Hala, Kontzak esandakoa indartze aldera, ni zentratuko nintzateke batez ere hiru alderdi hauetan, lehenik eta behin gobernantza kolaboratiboa daukagu, eta nik uste dut honetan gakoa dela baterako lana. Niretzat hori da gakoa, entitateak, erakundeak, erkidego mailakoak, toki mailakoak, denok lan egin behar dugu estrategia beraren baitan. Estrategia berean lan egin behar dugu denok. Eta estrategia berberak, helburu berbera izan behar du pertsona erdigunean jartzea, eta egoera horiek murriztea, bazterkeria egoerak murriztea alegia askotan, egoera horiek sortzen dira kualifikazio basuak daudelako, pertsona horiek kualifikazio honik ez dutelako, eta beste arrazoi batzuek eragiten dituzte egoera horiek, eta guk horiek indartu nahi ditugu eta hobetu nahi ditugu, eta gakoa hori da, denok batera lan egitea. Hori da gakoa, pertsona erdigunean jartzeaz gain, bere gizarteratzea eta kualifikazioa hobetzeko, eta nik uste dut hori izan beharko litzatekeela nabarmendu beharrekoa. Kontza, hala, hirugarren sektoreko erakundeen ikuspegitik, zuretzat, zeintzuk dira gako nagusiak benetan lortzeko benetako gizarteratze hori, aipatutako kolektiboen kasuan noski? Printzipioz, eragile guztiei eta estamentu guztiei helarazi behar digu konpromiso hori. Hau da, konpromiso hartu behar dute, erantzukizuna denona dela. Hau da, Gipuzkoa gizarteratze espazio bat eta eremu bat izan behar da. Eta horretarako, inplikatu behar ditugu eragile ekonomiko guztiak, enpresa guztiak. Eta sustatu behar dugu, enpresek adibidez, lan eremu desberdinak dituztela, inklusiboak direnak. Diagnostiko bat egin behar da, eta diagnostiko onak egin behar dira, egoerak ondo ezagutzeko, eta pertsonen enplegagarritasuna hobetzeko, batez ere zaurgarritasun egoeran dauden pertsonen enplegagarritasuna hobetzeko. Ibilbide, argiak eta malguak eta partekatuak sustatu behar ditugu, horrez gain egituratu, eta sustatu behar dira baliabideak laguntza emateko, prestakuntza emateko pertsona horiei. Eta gainera, pertsonalizatu behar dira horiek, etengabeak izan behar dira eta premietara egokitu behar dira eta laguntzak eman behar zaizkie enpresei, estigma horiek kentzeko egoera batzuei, estigma kentzeko. Patxi, gizarte eta lurralde erantzukizunetik harago, eta hori eskatzen zaie enpresei, berez, baina zure ustez enpresak aldaketarako eragile izan daitezke. Lehen, entzun dut Inigok esandakoa. Unaik esandakoa entzun dut, barkatu eta beti eta etengabe aipatu du lana. Lana. Eta gure kasuan, ari gara pertsonez. Pertsona batzuek ez daukate lanerako sarbiderik. Eta pertsona batzuek bazterkeria pairatzen duten, dute lanak baztertu dituelako, hau da. Pertsona batzuek bazterkeria pairatzen dute aldaketa teknologikoengatik, edo bazterkeria
lotuta daude, produkzio ziklo desberdinengatik eta berriengatik, edo beste arrazoi batzuengatik, adinagatik, etniagatik, edo beste arrazoi batzuengatik, eta ez dute lanik horretarako, ez dute sarbiderik. Eta egia esan, denok dakigu, enpresak laguntzen duela gizarteratzean, bi arrazoi desberdinengatik, batetik kontratazio egiten delako, eta bigarrenik ordainsariak ordaintzen direlako, eta ordainsariak ordaintzerakoan horrek laguntzen duelako. Birbanatzeko herrialdeko aberastasun hori, beraz, garrantzitsua da argi edukitzea enpresek gizarteratze eginkizuna dutela, oso eragile garrantzitsuak dira aldaketarako. Zuk esan duzun bezala, gizarte erantzukizuna dago, eta herrialde estrategia bat egon daiteke, baina hortik arago, enpresek lagun dezakete bere dinamikekin gizarteratzen lagun dezakete, eta lagun dezakete sortzen aberastasuna, aldaketa sortzen, bai kontratatuz, bai, eta batez ere, balioetsiz lanaren baldintzak, lan horren baldintzak. Askotan, ikusten dugu edo pentsatzen dugu gizarte entitateen eta erakundeen kontua dela, haien afera dela pentsatzen dugu. Eta askotan, ahazten dugu enpresak ere erantzuleak direla, eta aldak eta bultza dezaketela bai alde batera, bai bestera. Kontza, laneratze enpresak tresna bat dira, ez dira bakarra, baina tresna bat dira gizarteratzea eta laneratzea lortzeko kolektibo horien artean. Beraz, eraginkorra da? Zer egin beharko genuke aldi berean haien jarduera pizteko lurraldean? Bai, gure ustez, laneratze enpresak tresna eraginkorra dira, eta eraginkorrak dira bazterkeria egoeran dauden pertsonen laneratzea bultzatzeko. Tranquila. No sé si se me oye, además. Sí, sí. No estamos hablando que realmente si son un instrumento... Badira tresna eraginkorra? Bai, hala da, laneratze enpresek, babes egokiekin, albidetzen dituzte laneratzeak eta jarduera errealekin, hori albidetzen dute bazterkeria egoeran dauden pertsonek, gaitasunak, gara ditzakete, eta horiek gero aukera ematen diete enplegua lortzeko. Baina, egia da, behar dugu la implikazioa, behar dugu administrazioen lankidetza eta implikazioa ere bai, konpromisoak behar ditugu, udalerriak konprometitu behar dira. Hala? Merkatu erreserba egotea behar dugu. Horrez gain, pertsonek jarduera zehatzak eta errealak egin behar dituzte lanerako. Eta horrek guztiak esan nahi du, nolabait, hirugarren sektoreko entitateok ezin garela bakarrik egon laneratzen enpresen garapen horretan. Patxi, zure ustez, zergatik egin beharko luke enpresek aniztasunaren kudaketaren alde lehiakortasuna hobetzeko faktore gisa? Bueno, ba, uste dut ondo kokatzeko aukera dela, kanpoan zein barruan. Azken finean, enpresa batek bere estrategiaren baitan balioak erabaki beharko ditu. Ikusi beharko dugu nolakoa izan nahi duen. Hau da, jakin beharko du zein enpresa izan nahiko duen etorkizunean. Pertsona kontutan hartuta, zein inguruan lan egiten duten eragileak kontutan hartuta. Herritarrak, instituzioak, eta definizio lan horretan, nire ustez, garrantzitsua da ezagutzea aniztasuna, hau da, analizia egitea, eta esatea, non nago ni ikusteko noraino heldu nahi dudan. Batez ere, nik nahi dudan horren ardura hartu behar dut. Da hortxe badago garrantzitsua den zerbait. Aniztasunaren kudeaketak talentua erakartzen du, askotan alde batera uzten dugun zerbait da. Eta talentua garrantzitsua da horrela ikusiko gaituztelako bestek, hau da, nor hurbilduko da nire gana. Eta badazpada, badago datu bat, azterlanetan dioena, milenial bat enpresa batera ez hurbiltzeko arrazoietako bat balio falta dela. Eta batez ere, balioen kontu honetan, aspektu garrantzitsu bat dago. Nola posizionatzen dira inguruarekin, hau da, aniztasun aldetik zein neurri hartzen diren, klima arloan, ardura sozialaren kasuan. Aspektu horietan guztietan horregatik, nik esango nuke, aniztasun horren kudeak eta enpresa baten baitan ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa dela batez ere enpresari aukera emango diolako lehiakorragoa izateko.
eta konpromisoak finkatuko dira, pertsonarekiko zein inguruarekiko. Balio bat sortuko da aniztasunak kudeatzen bada. Bueno, eta orain, azkar, baietz edo ezetz esan da, erantzun behar badezakezu, eh? Behar adina zume alditugu Gipuzko enpleguaren bidez gizarteratzeko erreferentea izan dadin? Mugikortasun berriaren, zibersegurtasun industrialaren, da horrelakoetan arloetan? Elkarrekin lanean aukera handia izan daiteke. Dirua eskaintzen ari da, proiektuak posible egiten, praktika onak posible egiten, lurraldeak, gainera, badu bestelako erakunde bat, 35 urtetik gora daramatzaten lan egiten zentzu horretan, aukera izan daiteke. Bueno, diputatu jaunak 1000 aldiz esan du, gero Javierrek esan du, eta badakigu Gipuzkoa nazioarteko erreferentzia dela, ekonomia sozialean, lan sozietateekin, sozietate mugatuekin, kooperatibekin, baina nik uste dut inklusioaren erronka falta zaigula. Eta erronka horretan simil bat erabiliko dut. Gidabaimenarena. Azken finean guk gidabaimena 18 urterekin ateratzen dugu, teoria badakigu, praktika badakigu, baina kotxe bat hartzeko behar izana edo obligazioz baditugu, ba aparkatuta geratzen da. Beraz, nik enpresak animatzen ditut bai probatzera. Bakarrik gidatzera probatzera edo laguntzarekin. Aholkularitza zerbitzuarekin jada hori egitera probatu duten beste eragile batzuekin esperientzia dutenekin. Batez ere uste dudalako hori dela modua behar izanaren itxaroan edo obligazio itxaroan ez egoteko. Merkatuak bertaraino eraman artez gara itxaroten egongo. Eta bukatzeko esango nuke enpresa gehiago behar ditugula lan honetan. Jaso dugu mezua guztion partetik, eskerrik asko Patxi, eskerrik asko guztioi, blokeari amaiera emango diogu, bloke desberdinen aurkezpenari amaiera, eta, bueno, 5 minutu eskaz ditugu diputatu jaunari hitza emateko. Osondo, eskerrik asko 5 minutos para terminar. 5 minutu bukatzeko. Eskerrik asko eta 3 ideia gailendu nahi nituzke. Eskerrik asko esan bezala hemen egon zareten guztioi, jarraitu gaituztenei streaming bidez, ere bai, plazerra izan da benetan zuekin saio hau partekatzea eta bidean batera aritzea. Lehenengo ideia noragoaz. Ba, ez dugu ahaztu behar gaur egun nola bizi garen eta zeri esker ditugun zerbitzu publiko hauek guztiak, ongizate hau guztia, landu beharreko kolektiboak dauden arren. Hori gogoratu beharra dago. Izan ere, behin baino gehiagotan esan da, guri tokatzen zaigula datozen belaunaldien ongizaten alde lan egitea. Bete beharra da. Nola? Ba, bide horretan, 2016an hausnarketa egin genuenean ikusi genuen, bidea ezin dugula bakarrik egin. Hau da, instituzioek euren partetik egindako lana ez da nahiko helburu hauek betetzeko, lankidetza ezinbestekoa da. Eragile desberdinekin lankidetzan aritu behar gara, instituzio desberdinekin, eta gaurkoan saiatu gara zuei erakusten badugula bai egitura instituzional konplexua maila askorekin, baina beratzaldi berean, eta hori aprobetxatu beharko dugu, gainerako eragile, elkarte, klaster eta barrekin batera. Lankidetzan aritzeaz gain, uste dugu administrazioak berak esperimentazio espazioak sortu behar dituela. Ez da ohikoa izan historikoki. Administrazioa eta esperimentazioa. Baina uste dugu
beharrezkoa dela eskuartzea, neurtzea, ikastea eta behin eta berriro lan egitea. Espazio kontrolatuetan eta lankidetzan. Adibideak ikusi ditugu, proiektu pilotuenak, langileen parte hartzea saritu gara, proiektu pilotuak kontziliazio arloan, etorkizuneko lanean, hori ere aipatu baitigu Unaiek, eta beraz, sinesten dugu bai esperimentazio horretan eta kolaborazio horretan. Esan behar dizuet, bukatzeko, horrek erakusten digula, zenbat lan esparru ditugun, anitzak, desberdinak, baina guztiak ere lehentasunezkoak. Guk ere uste dugulako, Gipuzkoa kohesionatua lortzen laguntzen digutela, Gipuzkoa sendoa. Gure gizarte ongizatea mantentzeko, eskerrik asko guztioi, eta behar duzuenerako, zuen esanetara gaude. Eskerrik asko.